Arratsalde on dizuela pilotazaleok, irurtzungo bi aizpe pilotalekutik. Gaur hemen izango dira ados pilotaren binakako bitxapelketak, batetik promozio mailakoa eta lehen mailakoa bestetik, eta arratsaldeari hasiera emateko hemendik minutu gutxira promozio mailako lehiaz gozatuko dugu lehendabizi eta maila horretako txapelketan ariko diren bikoteak hauek izango dira. Gorriz, Olatzin, Sausti eta Naia Bertiz eta Urdinez aurkari, Malen La Madrid eta Alejandra Perez. Eta ondoren bigarren partidan maila nagusiari dagokionean Jera Iturriagak eta Ane Mendiburuk jokatuko dute, Maili Barrokalen eta Amaia Arrasbiaren kontra, baina lehendabizi promozio mailako partidan sartuko gara eta horren aurretik sailkapenari errepaso txiki bat emango diogu. Sailkapen buru dira Marta Gomez eta Aliza Sagardui, bitik bi irabazita sailkapenaren gorenean, bigarren postuan bi jokatu eta bakarra irabazita Olatz eta Naia, gaurko bikote gorria, hirugarren postuan gaurko aurkariak izango dituzte, puntu kopuru berarekin eta partida kopuru bera jokatuta, bi jokatu eta bat irabazita Malen eta Alejandra, eta laugarren berriz, bi jokatu eta orain arte bat ere irabazi gabe, Iraide Iriarte eta Janire Sotil, eta hau esan da, une batetik bestera emango diogu jaialdiari hasiera lehendabiziko partidarekin, baina horren aurretik neure lagunari gaurko esatariari lehendabiziko galde egingo diot, jaialdiari zer nolako itxura hartzen dion jakin behar dugu eta Oiana Orbegozo, arratsaldeon zer nolako jaialdia dugu aurretik gaurkoan. Eixo atxaldeon unai. Bueno, ikusteak gaurko jaialde honek berriki, Crespo ez, Maria Crespo ordezko lanetan etorri dela, eta atzelai lanak ititu normalien, da gaur aurrelari izan da, ondo moldatzeien bikote bezala bilek, aurrien pareja, ondo dabiltzen pareja badolako, eta partidurik dago eta nola hasteien. Hori da, ez dugu akatsa zuzendu, baina Malenek gaur ez du hemen egoterik izan, aurrelari titularra bera da, Alejandra Perezekin batera, baina berriz ere, txapelketa honetan bigarrenez eta lehendabiziko aldiz aurreko kuadroetan Maria Crespo Kortestarrak jokatuko duela 3 aste Sopuertan atzelari lanetan izan zen, gaur aurkari izango duen Naia Bertizen lekuan, eta gaur aurrelari lanetara etorria da Maria, berez atzelaria da, baina aurrean ere ondo moldatuko da, ala? Nik uste baietz. Azkenien hauek gazti die eta gaztetxotat ohituta oteia aurren datzen ibiltzen da, zenboz moldatzeien da, bikote bezala ondo konprenetatzen. Eta gaurko partidan ere, egoera bereko bi bikote, bi jokatu eta bakarra irabazitako bi bikote, eta txapelketari begira ere garrantzitsua izan liteke gaurko partida. Hoi da, bilentzako izangoa 3. partidu eta gaur puntu garrantzitsua izango aurrera begira. Jun etorreko partidu danak indagoen aurreneko biselkatuk pasatzielako finalea, eta ia, zemuz jutean gaurkoa. Epaileak lau pilotariak agurtu ditu, elkarren artean bosteko luzatu ere egin dute eurek, txapa gora gero, eta hemendik aurrera kantxan gertatuko dena izango dugu ikus eta kontagai. Sakea Maria Cresporentzat txapak erabaki duenaren arabera, hortxe dira epailearen aldamenean Alejandra eta biak pilota atera erabakitzen, eta geu partidan sartu aurretik azkar errepasa ditzagun lau pilotarien estatistikak. 16 urte ditu Olatzin Sausti Antzubolarrak, 15 urte bat gutxiago Naia Bertiz Zunbildarrak, 14 Maria Crespo Kortestarrak, gaur Malenen ordezko lanetan ari denak, eta 16 beste atzelariak ere, Alejandra Perezek ere, Olatzek beste urte baititu, oraintxe pasadio pilota Naia Bertizek Maria Crespori, eta badator Maria sake ateratzera, eragin dio punta pilotari, eta hasi da gaurko lehen partida, promozio mailako alegia. Atzelarien artean piloteoa, herriz ere Alejandra sartuko da, moztu indartsu, irutorridik azkerrez pilotari galtuena eman, eta
aurrean jokaldi egiteko aukera kendu dio Olatzek Mariari. Zaio aukerarik etorri eta hor nik uste aurrera joan den hartan pilota jaisten hasi dela Alejandra eta azkenerako txapazpira joan zaio. Bai, eroitako pelota bazan da hor pixka soltatzea junda ez, eta ez dio ondo eman da bere juntzaio. Lehen da biziko tantoa beraz gorrientzat eta segituan joan da Olatzin sausti beste pilota baten bila. Urdinek ateratakoa. Baitzaio gustatu, bikote gorriari antza denez, aldaketa adierazi du, pilota aldaketa adierazi du epaileak, Mikel Sarasa Nafarroako pilota federazkioko epaileak, eta badatorosakera Antzu Olarra Olatzin sausti abiatu da korrikaldian, pumpa eragin dio pilotari, eta jarri du bigarren tantoa jokoan, txoste egin dio pilotak Alejandrari, doido iritsi da, baina barruan izan da, gainean izan da bere restoa, Olatzek jo du horren ostean, eta gero Alejandrak atzeratu. Pilotari itxaron, atzeraka etorri eta berriz ere pilota jo. Akurtu eta jaso eta altuera eman pilotari Olatzek, eta gero beste astinaldi luze bat Alejandrak nahiak eutxi. Eta tankera bereko pilota ezker paretara Errioxarrak. Bien tartera txokoan barrena luze, ezkerrez iruterritik eraman eta Mariari sartzeko aukera kendu nahiak, Alejandrak atzera eta nahiak berak ere bai luze-luze. Eta arabilte pilota bi atzelariek oraintxe sartuko da Maria, zabalaldera indartsu ireki du. Eta azkenean atzeraka etorrita eramaterik ere ez du izan Olatzek, ederki irekia eta tanto egiteko ere balio izan duena, hortxe aurrean jo du pilota eta altuera ematearen poderioz ez zabalaldera egin du pilotak, Olatzek espero baino gehiago eta horrek utzi du azkenean jokoz kanpo, atzeraka etortzen saiatu bada ere denborarik ezbaitu eman, eramateko. Bai, da, nahiko tanto pelotatu ikusi dugu ez, bi atzelarik parez pare, Alejandra ikustea soldatzeko gokin daula, baina berretizeko oso ondo eutxi dio, eta geho bai Mariak, askotan ohitu gaude igual ezkertilekin jokatzen, eta aurre hortan harrapabezko zabaleak indartsu torri zaio Olatzi eta ezin itzen du jaso. Txapelketa honetan ezker bi bat dira, maila nagusian bihar ikusiko duen Leire Galeano Antzu Olarra eta Maria Crespo gaur ordezko lanetan dabilena. Eta beti ere ezkerra izateak badu abantaila hori, ezkerrez sarritan eta sarriago sartzeak dakarren abantaila hori eta batzuetan eskumatia dena jokozkanpo utz dezake, halako kolpaketa batek ezkerren kontra jokatzea ez delako ohikoena. Aio da bat hor kantxa hartin harrapauta zabaltzea dituen pelota horietan indartsu etortzielako. Eta, eskat kontun hartu beharreko bai. Gorrien bigarren honetan, gehiegi luzatu du pilota Maria Crespok, hor doi izan da pilota kanpoan, baina azkenerako tantoa, kontrakantxara pilota joanik Olatzek eta nahiak lortu dute, bikote gorriak alegia. Eta luzamendurik gabe, laugarren tantoa ere jokoan da, Olatz sartuko da orain, atzera luze-luze. Eskuinez Alejandrak indartsu eta baita nahiak ere. Gainean izan da pilota hori epailearen arabera. Eta elkarrautsi nahian, orain bi atzelariak, aurrelariei bat ere aukerarik eman gabe orain doz eta behar bada hori izango da gakoa, aurreko kuadroetan Beñi Peñolatz sartu zalea delako, eta jokaldiak egiten trebea. Bai, hori da, aukera duenen sartukoa, ez? Eta jokalditan saiaukoa tanto bukatzen, guain momentun bi atzelari gaidie erabat. Gozatzen, nahiak frontisa ondo aprobetxatuz luzatzen, eta Beja da lehen da bizti urrundik Olatzek eta gero baita Mariak berak ere, nahiak atzera. Ez da barruan izan, kanpoan baiztik eta horrik abiatu da Alejandra pilota eramatera, baina horren beharrik ere ez dute izan azkenerako. Bina beraz marka joan eta hau ere lehengoaren antzera, tanto gogorra izan da. Eta ona, berotan sartzeko eta partidan pixkanaka sartzeko ere bai. Nik uste, bina dihozte bendik eta
ondo aidiela, ez? Pelotetako tanto egitzen die, eta tanto hau gaina nahasi eta ondo etortzi hauek berotan sartzeko, eta bueno, oain ikusi ez, nahiei hor bazatutako pelota bat torri zaio eta gehiegi zabalduta kanpoa juntzaio. Mariak hartu du berriz ere bikote urdinean jokoaren erantzukizuna eta berak ireki du lehendabizi eta gero aurreraka etorri da. Zabalean jokaldi egiten Alejandra ere saiatu da, nahiz eta aurkariak behartu baditu ere tantorik eginez azkenerako. Berriz ere tantoa lasaitu dela ematen du. Luze bi atzelariak hasiera honetan ikusi dugun bezala aurreko tantoetan erakutsi diguten moduan, olatzentzat aukera orain zabaldu, barruan ez da izan antza denez, hor gehiegi arrotu du Unpagoran pilota Antzibolarrak eta kanpora joan zaionez, 3. bikote urdinak lortu du. Bai, zabaldu oso ondo sartu da, ez? Da ondo sartutako pelota, baino justu badare kanpoa juntzaio. Eta hemen behar bada geure kokagunetik barruan edo kanpoan den ez da erraza erabakitzen, baina hor epailearen iritzia da balio duena, bera da gainera. Hemen gauden guztiotan ondoen kokatua eta berak aurrealde horretetik orain artekoak ondo ikusi ditu behintzat. Bai, hoi da, guk pantailan geho ikusi berra ikusi dugu errepikape genien da, bai, ondo asmo du. Epaile aurrean izanik gainera ez da erraza, hemendik ikusten nahiz eta atzean egoteak ere bat ere gutik lagundu ez. 4 eta 2 azkenerako bikote urdinak lortu baitu 4. tantoa hor atzean pilota baztertu da eta berriz ere beste tanto bat urdinentzat. Bai, ondo baztertutako pelota hilda geldiu zaio eta bai, 4. urdinek eta ikustea azkeneko partidun Alejandra galtzaile hasi zan oso hotz, baina gaurko hontan hasieratik pelota gozatzen hasi da eta bai, ondo aidea bikote urdine gaurko hontan. Gozatzen eta ematen gainera, beste bai. Partida batzuetan ere horixe egiten du eta batzuetan lehengo urtean aipatu izan genuela uste dut, behin baino gehiagotan batzuetan kontroli gabe luze jotzera eta arrotzera joan ohi dela, baina gaur alde horretan behintzat tamainan hasi da, eman behar denean emanez eta defentsarako lana egin behar denean pilotari eusten saiatuz. Bai, hoi da, oso ondo da, eta oain ikusi aurrien olatzek, harrapodun pelota hortan zabala indeko dejada bai oso ondo indula, gaina Maria ezkertia izin da bai, geixo kostoleke eta hor ondo harrapatu du eta tanto beharren du. 3. beraz, olatzentzat eta nahi aberti zentzat, beste sake bat olatzek hau ere gaiztoa eta gainera etorri zaiona Alejandrari, ez da gainean izan erantzuna alere, 4 markagailuan eta usake gaiztoa eta pilota lekua berez ere bizia den seinale. Batzuetan alakoetan aipatu izan dugu, lekun berrin ere pilota leku azkarra zenez, gainera azkarrago beste pilota leku batzuetan baino azkarrago etortzen direla pilotak, hau ere zoru distiratsukoa da eta alakoetan argibili beharko dute atzelariek bereziki, sakeak etorreztak izkien gainera espero baino lehenago. Bai, hoi da, sakien asmatzenak hemen pidezte garrantzitsu da eta olatzeko, ohituta dago gaina saketa eta alare ondo da, oaingo sake haure bikain erresta du eta ikustea oain peloteko nola edin. Berriz ere zabaldu eta Maria Kolatz bere tokitik atera. Ezker paretaren ingurura zabaletik Mariak eta gero luze nahiak eta orain dut erditik are luzeago ia bostera Alejandrak nahiak eraman nahi doi, baina gehiagi errotu eraman nahi horren barrenean 5 eta 4 berdinketa urdinen alde hautsi da eta berriz ere aipagarria lehendabizi Mariaren jokaldia, tantoa jokaldi horretan hasi baita aldatzen eta urdinen aldera hortxe egin baitu tantoak nabarmen eta gero Alejandraren emana pilota atzean jarri gaiztotu eta ala tantoa lortzeko. Bai, hoi da, pilotazo bikaina joko du
Alejandrak, eta hortik etorri da azkenean tantua. Gaur lehendabiziko partida dute okerrezpan naiz Mariak eta Alejandrak elkarrekin, eta lehendabiziko partidetan elkar ondo hartzea ez da erraza izaten, baina hasieran behintzat bikainari dira. Bai, hori da, beti ez, zaila izitea ohitu gabeko bikotiekin, baina, bueno, bai, alkarrekin hitz egiten da idea eta ikustea, ba. Hoi importantia izitea eta moldatzen idea, bai, ondo. Bosna markagailuan berriz ere tantoa gorriek egin eta partidan ez duten desabantaila ekartzea lortu dute. Bosna berdinduta daude markagailuan eta badator Olatz sake ateratzera. Hau ere gainera atera nahi izan dio Herrio Xarrari, baina gertu zegoen eramateko sakea atera diotenerako Alejandra Urrundik dejada ona. Eta tanto, eta Olatzek berari begiratu dio. Gainean izan ote den jakiteko, eta Alejandrak berak ere bai. Gainean izan ez delakoan, eta errepikapenean ikusita ere ez du oso garbia ematen. Bakoitza bere aldea ikustu olakotan unai. Hori da, bakoitzak bere aldera ikusten du, eta kanpotik begiratu behar dugun ontzat ere, batzuetan lanak ere nekezagoak izaten dira. 6 eta 5 azkenerako, sake gaizto hau ere ezkerparetara arrimatua Olatzena, gero zabaldu. Zabaldunetik eskuinez Mariak bildu eta gero Olatzek atzera. Alejandrak luze eta nahiak ere bai hor gainera etorri zaio pilota botearen ondorioz Alejandrari, baina moldatu da, Olatzek jo du eta gero berriz ere irutik lauterdi bostera baztertua Alejandrak horrekoan jada egiten saiatu da oso urrundik eta hankageldian, eta alakoak beti dira zailago, baina nik uste berriz ere lehen bezala ematera joateko asmoa zuela eta zertxo bait kateatu zaiola pilota eskuan. Bai, ez dakit, pixka jaisten hasi da neo. Ustela luzatzen nahi da, eta gaina bazartzen nahi da oso ondo, ez? Nahiak nik uste gaur ezkerrez egiten nahi da lan asko, Alejandrak bazartzen nahi dalako pelota asko. Ezkerrez lana eginarazten ari zaizkio nahiari, nola Maria ala Alejandra, gehien bat Alejandraren atzeko kuadroetako sendotasunagatik eta ematen ari den pilotaka da luze eta arroengatik ari da hori gertatzen, eta orain arte nahia ongi usten ari zaio. Aurrean jarri dioten erronkari, txapelketako bigarren partida da hau berarentzat, lehendabizikoan izaterik ez baitzuen izan, baina alere aurreko partidan ez bezala gaur beste gidalerro bat hartu du partidak, Alejandra bera hasi delako, hasieratik agintzen eta aurkariari ere bizkarra erakusten. Bai, hori da, eta horrela jakin da ez, ordezko lanetan gaur aurrien tukatu zaiola baita, piskat behar hartu du bikoten karga eta nik uste baina arte oso ondo erakusten nahi dela. Atzelariak orain arte protagonista tanto honetan, aurrelarientzat ez da egiteko aukera askorik ez delako suertatu, orain ere pilotari pasatzen utzi behar Mariak, Alejandrak atzeratu eta nahiak gerria sartu eta berriz ere lauter dira arte ezkerparetak utzi dio tarte txikerra pilota jotzeko Alejandrari, Olatzek zabaldu, azkenean atzetik Olatze sartzezan nahi izan du bere lagunak, nahiak jaso, txokoan gero Mariak ezkerrez, aztertutako pilota eraman Olatzek, txokoan barrena labur moztu du Alejandrak, nahiak eutxi eta gero berriz ere Alejandrak atzera. Urrundik jaisten saiatu da nahia, lehengoa ondo atera zaio, oraingoa berriz txapak geratu du. Bai, ikusi du Alejandrak pausu bat atzea egiten da hor dejada saiakera. Ondo ikusita, baina ez zaio ondo atea. Aldutako bigarren pilota izan da hau nahia bertizentzat, 6 eta 7 markagailuan lehendabiziko atsedena, bikote gorriak eskatua, etortzen ari zaizkie bixanaga eta garaionean eten dute partida. Bai, ondo, leheno oso parakatu ibiliak, hiru tantutxo egin benta jarte du eta oain. Bikote ordenan nik uste
ondo idala, bere lan egiten, Alejandra bere egor luzatzen da ondo, bazartzen, eta, bueno, ondo eten da, eta deskantzua ez, eta pelotaka da asko idea jokatzen. Eta horrez gainera ere zeuk oraintxe aipatu berri duzunaren aritik ordu laurden pasatxo da partida hasi denetik, baina halako bilakaera izango badu gogorra izan daiteke, itxuren arabera. Bai, eta momentu nondik asera bakarri da ez. Partiduen aurra dijoala ikusiko da, bikotiek nola aguantatzen. Eta partidu erditik aurrea eragina izin laiken ekieko ez, izin laike partidu nola dejoen ikusteko. Hala da, partidaren lehen erdira oraindik iritsi ere ezkara egin eta bide luzea geratzen da 22. arte, zutitu dira lau pilotariak atxeden txetetik epaileari Jaramon eginik eta bat orsakera Maria Crespo zabal-zabaleraino etortzen da eta hortik ateratzen dutake hau ere ezkerrarengan ohikoago izaten da eskumatiarengan baino ohikoago behintzat bai eta hala ateratzen ari da bere ezkerrari etekin ateratzeko eroritako pilota nahiari eta azkenerako zazpina, beste punto bat bikote urdinarentzat. Bai, erdi-erdiko pelota aukerako esan nahi du nahiteko, baina ez, eta idea asko etorri zaizko, ez da izepuzatzaio, baina behera hontzaio. Halakoetan ideia bat baino gehiago etor daitezke burura, dejabarena, jatzera luze jotzearena eta horre eramateko moduko azirudien pilota. Azkenean txapa gainerainoko biderik egin gabe geratu da. Pilotariari erori izanaren kausaz. Aurreko kuadroetan nolatzari da hemen aurkariei beren gustoko musika antzarazten, atzeretik, oso atzetik sartu behar izan du hor Maria Crespo, Maia Bertizek herria sartu eta berriz ere atzera. Eta orain olatzen aukera. Ezkerrez atzeratu du, azkenerako pilota gainera ere etorri zaio zertxo bait, jo duenerako azken unen arte bitxarote harren eta azkenean hor atzera jotzea besterik ez du izan. Ezkerrez sartuko da Naia, lautik pilota errotu eta orain Alejandrak aurrera etortzea erabaki eta pilota moztu. Baita luze xamar olatzek ere Alejandrak atzera aurrera dator Naia, pilotari herria sartuta astindu epateko. Txokoan berriz ere jokaldia olatzek, Mariak jaso, oraingoan luzexiago txokoan barren aurkariei pilota txarra jartzeko helburuarekin, gero keinu ona Nahiak aprobetxazetan, luzatu egin du Sunbildarrak eta beste halako bat geratuko zaio oraingoan pilota jaitsi ezkerrez Alejandrak eraman, berriz ere txoko aldera indartxu moztu olatzek eta horreztu aukera baliatu, zabal aldera gozatu gabeko pilota Alejandrak, bildu eta ezker paretaren ingurura jokoa bideratu Nahiak, Alejandrak eraman, txokoan barrena berriz ere luze xamar olatzek eta Alejandrak berak ere bai, horren ostean, oraingoan zabalera, hau ere ies egindakoa, berriz ere lehen pasazaion bezala ematera joateko gogoarekin izango zela pentsatzen dut, eta kasu honetan ere kontrolak utxe egin dio, Errioxarrari. Bai, pelotak askoko eta tanto landu izin da hori, asko ibili lau pelotarik ibili die, bai erasun da, bai defentsan da, bueno, azkenien Alejandrai nik uste zabaltzea ematea jundala pixkat eta behera juntzaio. Eta tantoak nik uste partida orain arte erakusten ari zaigun bilakaeraren berri emateko nahiko izan dela, partida gogorrari baita izaten eta tantorik gehienak behintzat piloteatuak ari baitira gertatzen. Bai, hori da, eta nik eustete tanto hortan nekien eraginagatik juntzaiola bere, ez? Fresko honen normalien hobeto jartzea pelota horieta, baina, bueno, baina tanto hontan berrez ematen nahi dieta. Tanto luzea ere bazikoan eta nekearen ondorioz ere galdu ahal izan du behar bada azkenengo pilota. Beste tanto bat jokoan, hau ere luzea izaten ari dena, bien tartera moztu nahi izan du horrelatzek, kantxaren erdialdera moztu du eta
Alejandra ere gertu, Alejandra eta Maria biak gertu egon arren azkenean Nafarrak sartzea erabaki du. Lagunari pilota txar bat kentzearen eta azkenerako eramaterik ez du biztan. Bai, uste eskadu jola Alejandra, baina Biak elkarren handi gertu ziren eta behar bada hor ikuspegi hobea, jokoaren ikuspegi hobea atzelariak izan ohi du eta kaso Alejandrarentzako zen hobea, Mariarentzako baino. Bai, jo aietu duela uste eta bueno, urrengoako. Batzuetan lehen esan dugunaren bidetik lehen dabiztiko partida dutela kontuan hartuta alakoak elkar hartzeko egoeretan eta gertalitzezke alako akatsak, alako gutxegite komunikaziozkoen ondoriozko akatsak eta nik uste hori aipatuko ziotela elkarri. Batzuetan oihu egitea ere beharrezko izaten da, aurrelariak entzuten ez badu ere, oihuz behintzat jakin dezan, atzelaria eramateko gertu dagoela. Baina tira nik uste hori hemendik aurrera ere konponduko dutela. Pilota berri bat aterako dute orain urdinek, azken tanto hori Txokoan Barrena bien tartera jarri eta txosta egin arazita Maria Kresbok lortu baitu, 8 eta 9. Bai, eta ikustea, oendiken bile pare-pareko daudela eta ez da hola partiduek ikusita partidu oso irikile ikustea. Hala dirudi bai, partida gogorra izango dela, tarteka-marteka bikoteetako bat jartzen da aurretik eta gero bestea gainera azkar etortzen zaio. Eta ez da erraz antzematen partida noren alde joango den azkenean. Kasu honetan goiko koltsoira joan zaio Olatzik Saustiri, hor atzeraka etorri behar izan du, gero jo du. Eta azkenerako altuera handia eman, behar baino handiagoa behintzat bai. Eta hor ez dakit, kokagunearen ondorioz ez duen pilota hori galdu, atzeraka etorri behar izan duela eta. Bai, uste baita Alejandra gehiago pasatzea jondala ez, arrotu nahien da gehiago arrotu du hor. Bederatzina beraz, markagailuan, tantoa urdinak egin dute eta berriz ere saketik bertatik hasi dira urdinak agintzen. Eta Mariak ezker paretaren bazterretara itxasitako pilota bati esker 10. lortu du bikote urdinak eta 2. eten du partida. Insausti bertiz bikoteak berriz ere lehen pasazaienaren antzeko zerbait gertatu zaielako aurretik joan, baina gero atzetik berriz ere berdin du eta pasatzea lortu dute aurkariek, eta hori eten nahiko dute, eten aldiaren ostean, Oiana. Bai, nik uste baita, azkenengo bitanto hauek gorrian utxaitetik etorri dira, eta gaur esan behar da, bikote urdinek utxaitek gutxixoa ideala egiten gorria baino, eta bueno, partidun erdia datozte, eta bigarrengo eten aldile due gorriak, bueno, ez du ikusten nun baita, partido nundik noa jun, o zeipa, haber ze estrategi genuen. Bestela ere kanpotik ez da arrazantzen baten orako bilakaera hartuko duen partidak, unean baitoa partida alde batera eta gero bestera ere bai, nahikoa erraz gainera. Bai, aurrien arriskatze da jundianena, bueno, Mariak txukun hortxe jasoz pelota hortxe da, eta atzien, bueno, Alejandra gaur soldatzen nahi zaio ez, eta, mendik eta azken tantoetan bereziki, Maria ere agintzen ikusi dugu, azken tantoan, berak baztertu baitu pilota. Eta orain ez dakit, Olatz zote duen kantotik atera, ustez goiko txapan izan den susmo hartu duen azken pilotaka da horrek, jo orduko epaileari begiratu eta keino egin baitio, gainean goiko koltsoian izan dela adierazteko edo, baina epaileak ez du ezer egin eta halakoetan bada ez bada beti segi behar izaten da, gazteek alere ikasteko denbora badute. Bai, hola, askotan pasatzea ez, zuri irututa guandiak heldik bidezea eta hoxe izitea geho segi horra dago, gainaz pelota oso hile gelditzaio baztarrien da ezin izin du ama, baina oain ikusi da. Aurreneko espaldin bigarrengo dejada hortan. Eharki buko du Olatzek. Lehen ere halako beste jokaldi bat
egin du eta orain ere aukera etorri eta ez du birritan pentsatu zer egin behar zuen. Bejada polita egin baitu txokoan 10 eta 11 markagailuan eta berriz ere Antzu Olarra badator sakera. Eragin dio punta pilotari eta jarri beste kontu bat martxan. Hau ere gainera etorri zaio Alejandrari, naiz eta eramateko eragozpenik izanez, sake bueltan hor sartzeko imintzio egin du, baina gero nahiak jo du azkenerako, berriz ere txokoan horrengoan labur moztu, bolea sartu da gero eta Alejandrak astin du horren ondoren. Nahiak luze eta Alejandrak eutxi eta kendu eta hori ez guzti ez gain baztertu ere bai. Erbiz ere luze kantxaren erditik, biterditik. Lautar dira gure baztertutako pilota. Nahiak edarki atera du ezkerrez. Ezker paretatik, kantxaren erdialdetik zabalaldera jokaldia Alejandrak. Ongi erantzun dio baina Olatzek, gero berak jarri du laburrago txokoan. Tio xerra aurrera etorri beharrean izan zedin. Nahiak jaitsi, Alejandrak berak ere bai, Olatzek jaso lurretik. Mariak irekin, nahiak bildu, eta orain Alejandrarentzat aukerako pilota geratu da. Txokoan dejada ona, aurrekoa jasotzea lortu dute aurkariek. Hau matematikoa izan da baina kantoa eman baitio bikote urdinari hor azken unen arte gorde du Alejandrak egin beharreko jokaldia. Luze atzera jo behar zuen lan ikuste denei, pentsarazi biela nola barruan daudenei ala kanpotik partida ikusten ari garen hoi eta azken unean hor goxo txokoan jokaldi dotore egin du benetan. Bai, gaina erasuen bikote gorreina hartzen da eta aukera dunen erasoa pasata gaina bukaera horrekin, oso polita egin du. Eta horren ostean, pilota baztertu diote jokaldi gileari eta azkenean ez den jaso. Atzelari aukerak, aurrez tantu egin duenak. Bai, asko baztertu zaio eta horrek zein du jaso. Eta berriz ere lehengoaren bidetik tanto bakarrera jarri dira gorriak eta hemen konturatzerako badatoz berriz ere tartea ez delako inoiz ez zabala izan. Beti tanto baten edo biren gora beran dira, batzuk aurretik batzuetan eta beste batzuk eutxi beharrean eta atzetik eta azkenerako beti hor borroka handian gainera. Bai, erabat hortxe idea. Batak eta bestiek aukera duenak aprobetxatzen da iaulaxe segitzeko bukera arte. Partida polita ikusten ari gara, eurentzat behar bada urduritasun sortzaile ere izango da. Etorri eta alde txikia hartzen ari direneko egoera hau, baina kanpotik ikusteko benetan gozagarria ari da suertatzen partida eta nik uste zaleak eskartuko duela emozioa eta partida ona ikusteko aukera hau. Atzelariak lanean berriz ere, aurrelariek atsedena hartzea besterik ez dute orain, jokoaren zama bat, tantoaren zama atzelariekan egon baita, zabalera jokaldia Mariak, Olatzek barka Mariak jaso berriz ere bien tartera luze Olatzek aurrenekoa jaso du Alejandrak eta txokoko dejada ere bai, eta gero berak eman egin dio pilotari zabalean jokaldia Mariak lurretik eraman Olatzek eta gero Alejandrak atzera lauterdidik azkerrez pilota bizik izaia jaso du Naia Bertizek, txokoan beste jokaldi bat Olatzek aldetik ezkerrera barka Olatzek, gero txokoan beste jokaldi bat lurretik eraman Alejandra Perezek eta gero Naiak berki atzeratu du bost eterditik azkerrez zaila askoa jaso du aurretik atzera etorrita Maria Crespo, gero pilota moztu Olatzin saustiko lehenkoan ireki bai, baina gehiek ireki du hor eskuan kateatu zaiola esango nuke eta azkenean horrek eraman duela kanpora Olatzen ezkertzerra, etzen ideia edo asmo txarra, baina kanpora joan zaio jokaldi Antzu Olarrari eta hau ere nik uste gogortasunaren ondoriozko ere izan zitekeela partida gogorra, partida eta tantoa gogorra zijoan ez, tantoa bukatzeko beharra
sentituko zuelako behar bada jokaldi ahalegin horretan Olatzin Saustek. Eta sartu behar atzoken, azkenien atzelaiek eta danak aizien, ez? Tanto hortan erabat, eta oso peloteatu eta nahasi izin da, ez? Baina oso poroite. Eta bukaera hori, pena kanpoa jontzaiola, baina partidu oso politia ikusten egia. Eta hirugarren etenaldia eskatu dute, bikote... Urdinek atatu baina. Urdinek eskatu dute orain, tanto gogorra zikoan eta orain urdinek eskatu dute. Gaitzerdi, berriz ere badatoz kantxara lau pilotariak, hau ere gogor doa eta badazpada bukaerarako etenaldia gordetzea ere izan daiteke garrantzitsu. Baina importantea baita, ez? Olako tanto baten onduenen segitzeko auspo pixka behar da, eta deskantzu hori tarte eman behar diote pilotariari. Ondo hartutakoa. Eta alde horretatik ondo hartutako etenaldia izan dela uste dugu biok. 13 eta 11 beste tanto bat jokoan. Sakeari erantzun dio Naia Bertizek, Alejandrak gainera etorritako pilota hola atera du gorputzetik, atera du gainetik, berriz ere Maria atzera etorri da. Eta berak luzatu, Naiak atzera beste behin. Eta baita Alejandra berak ere. Inorkeztio aurkariari sartzeko edo tanto egiteko aukera garbirik utzi nahi aurreko kuadroetan arterako tantoetan ikusi baitugu zertarako gauza diren Olatz eta Maria berriz ere Naiak hasten du eta Alejandrak eutxi Olatzek atzera eta Alejandrak ere bai toki eutxi dio Olatzek Naiari, Maria iritsi eta jaso eta hor hankagaldian jo behar izan du iruterdi ingurutik Naia Bertizek, gainera ere etorri zaio pixka bat pilota eta horrek utzi du jokozkanpo Maria, pilota baztertua izan baita. Bai, Mariak hor hartu duen pelota hor oso bizi jodio eta Naiak uste baino azkartxo etorri zaio eta hankagaldien ez da ondo jarri. Eta apurka badoaz, Gorriak markagailuan aurrera oraingoa da gainera. Partida guztian zehar izan den alderik handiena, bitantoko izan baita aurrekoetan bikote bataren edo bestearen aldeko tanto kopurua, baina orain hirukoa lortu dute. Mariak eta Alejandrak, herriz ere Olatzek Naiari eskatu eta honek jaitsi. Alejandrak eraman, Olatzek jaso eta ezkerrez azeratu, Alejandrak ere jaitsi. Gainera etorri zaio Olatzei baina atera du, nola edo ala eskuginez gorputzetik, luze. Orain atzelariak bilota erabiltzen ari dira. Naiak baztertu, Alejandrak atera. Olatzen aukerakoa, zabalean jokaldi egin nahi izan du. Baina ez din nahi bezala asmoa gauzatu, urrundik sartu behar izan du eta urrundik halakoak egin behar direnean ez dira erraz-errazak izaten. Ez, hor atzelaia pixka laundu nahien ez, lan asko inazten nahi zaio Alejandra Naiai eta hor atzeka zabaldu inaizun baino Aulkitik orentxa esan dio botilleroak, Olatz benga, partidotik behar bada ateratzen ere hasia izango delako, tanto kopurua geldi dutela kontuan hartuta, aldea batzuetan bigotetako batek hartzeak besteari kaltegarriagoan eragin baiti ez zaiote. Bai, eta partido aurra dikoa oso pelotu da, nekien erain ere, sumauleike ez, eta, oain gontan pipareta ona otau Olatzek lurrin asko atea da eta Mariak ezin du pelota jau. Partidan zehar aipatu dugu, aukera garbiak utzizkero zertarako gauza izan daitezkeen aurrelariak eta hortxe. Horren adibidea, aukera etorri eta pipareta zeinen ondo egin duen Olatzek ikusita. Bai, partidu guztien zehar ez du aukera garbi asko auki ez. Alejandra pelota asko aizai olako kentzen, baina aldo nenen saiokoa tanto bat jokoan, 12 eta 15 markagailuan, tantoa
Gorriek egin dute eta entzuten hariko zarete kanpoan ez dela jostatzeko giro. Hemen onda gentozela eguraldia portatu eginda, baina orain zakartu hasieratik. Atzelariak piloteoan eta aurrelariak orain artean begira. Olatzek nahiak pilota jodetan agindu dio atzelariari. Estumaz Alejandrak eutxi baina. Erriz ere luze. Alejandrak. Sauzkuz jaitxi. Zabaletik nahiak bildu. Alejandrak ere jokaldia. Olatze jaso. Zabalean ere dejada. Erdi aldetik Zabalerako dejada polita. Alejandrak eta tanto ere jokaldiaren parekoa izan da. Ederra benetan, 16 eta 12. Ba, beste tanto behar bat ez, pelotaka askokue. Eta hor ja Alejandrak utxuni ikusi du Zabalea eta bikain utzi du txapagaine guztu ondo bukauto tantoa. Eta berriz ere Maria Crespo torzakera, 16 eta 12 eta pixkanaka markagailuan zuloa areagotzen ari dira, urdinak. Bai, hoxe partidu erditik aurra urdinek konfiantzaz bete eta ikuste jau, eta gorreiak berriz pixkatoi galduta ez, ez zulo bilatzen dana ekartzei urdinek. Eta geho hoxe, utxeitiek, urdinen tantoa eroi izin die, eta, bueno, petxo, guain gontan olatzen mozketa horrek behar aldeko tanto ekarri. Bai, hor piketa gaiztotu egin du ezkerparetara eta azkenerako Mariak eramaterik ez du izan, 13 eta 16 eta berriz ere gorrien pilota doa kantxara. Bai, bueno, ez du maten alde handigo pelota dianik ez, baina azkenin bagoitze beriekin, psikologikoki askotan balio iziteu eta saketik nola azten nola. 13 eta 16 eta berriz ere pilota aldatzeak mesede egin diezaieken gorriei. Beste tanto bat jokoan. Olatz sartuko da bitarritik, moztu, hor azkenean txokoan utzi du. Luzeago moztu du Mariak eta luzeago ez ezik hobeto ere bai. Azkenean tanto hemen maiti hor erritmo aldaketa bizkorra egin du. Pilota garbiak edatu zaio hor edozer egiteko Mariari eta pilota luze moztuta edertu aprobetxatu du. Olatzek utzi dion aukera. Bai, eta ja, ezagitik garen hau zer duen. Hor aurrein harrapatzen dian ezker bizila jotze jo eta bilen artea luze oso ondo bota ditu eta azkenin izin eboltatu. Alaxe izan da, nik uste gure batuak okorrazpaldin badu bigarrena izan duela Maria Crespok eta ala ez ezik bestela ere beste bi kanto eginak ditu, horretara lau eta galdutako bakarra du, orain arte. Eta partida ona egiten ari da hor Alejandra eta Olatz behaz topatu dira. Aukera garbia etor zekiokeen Olatzei tanto egiteko, baina aprobetxatzerik ez du izan behaz topatze horren ondorioz eta haser ere ikusi dugu. Ezkerparetaren kontra pilotako ostika da horrek agerian utzita. Bere aserrea apurka badoaz aurrera aurkariak eta behar bada horren ondorioz ere izan ziteken, baina nik uste errepikapena izango da buelta mandula juezak. Tantoa errepikarazti dute nik uste horretaz behar bada etzela konturatu izango, Olatz. Bai, ez dakit hor aseko asarratu da eta bai, bueltatzeko esan du errepikapena izango dela juezak. Baina, bueno, beburuen asarre da eta euskal lasaitzeko etenaldi eskatu. Batzuetan alako sentsazioak barruan beroan gertatu hoi dira eta ala atzetik doan pilotariari alakoak ikustea beti da errazago aurretik doanari baino markagailua lagunez izateak hori ere badakarrelako besteak beste. Bai, hori da, bueno, botilleruak egon dauke pixkat. Beranak ondo ekartzeko euskal lasaitzeko eta
pixka sartzean partidun berriz eolatz. Oandiken partidu ez da bukauta, oandik asko falta da, eta lana inez partidu ekartzi bauke oandiken. Hala da, partida ekartzea badute, hauxe da, Lautantorena partidan zehar izan den alderik handiena, urdinen aldekoa markagailuak erakusten duena kontuan hartuta Maria eta Alejandra baitira aurretik, baina alere lehen bezala pixka bat egoera iraultzea lortuko balute, ekar lezakete inolako zalantzari gabe partida ez baitago, erabakita oraindik. Ez, oraindik ez, ondiken falta da, eta bueno, ondiken partidun sartuta lan hainez, bueno, ekartzi bauke be. Oain pixka desesperauta da bilba ez duelako utxune ikusten, dana ekartzi duelako, baina, bueno, etorriko zezko aukerak eta ondiken partidu irikile dago. Oraintxe etorri zaio aukera, Mariak pilota efektu arraro baten ondorioz nahi etzukeen bezala jaso ostean, eta bien tartera luze jaitsi du, pilota ezker paretaren ingurura baztertu, eta tantoa lortu dute 14 eta 17 eta berriz ere gorriek ateratako pilota kantxara. Eta ez da gitzer den, hemen piloten arteko dantzari gara ikusten, lehen da bizi Alejandrak eta Mariak bat bueltatu diote epaileari, gero beste bat ekarri, eta nik uste hor katramilatu epailea, bera katramilatuko zela. Pilota txarto hautatuta edo. 14 eta 17 beste sake bat erdi-erdikoa, baina indarrean aterea olatzek, Alejandrak jaso eta gero nahiak atzera. Atzelariak, piloteoan. Gaiztodoa ezkerparetara nahiarena, Alejandrak eraman alere. Olatzen zat aukera, txokoan utzi. Alejandrak jaso eta berriz ere dejada egin nahi izan du olatzak etzen aukera txarra, baina azkenean txapar alde egin dio. Bai, hor atzak ez atorrela pixket Alejandrakin hanka txos egin du, baina bueno, ez da ondo jarri eta zailo ondo atea, otaldila. Eta behar bada partidatik irteten ere hariko da horrentxe pentsako ikusten bai dugu lurrera begira dagoela, eta behar bada alako akatxek ere ez dute laguntzen partidatik ateratzen hasia izango da behar bada, lehen baino nabarmenago. Bai, lehen ikusi da, eta bueno, eskaz segi berra hauke ez, nahia, bueno, esan berran euken hortxe pelotak da boikaino hukatzen naizela, baina hor, bajatzen naiza hasia la emateu, geisten hasia la pelota da behera guntzaio. Orain, berak aldu du, nik uste hor jaisteko intentzioa zuela, errepikapenean ere hori ikusi dugu garbi, eta azkenean txapaztira joan zaio, 19 eta 14 eta hemen lanean jarraitu beharra dut, ez dago besterik, naiz eta burumakurre hon oraingoan zabalera olatzek, baina ez du hiruko arrastoa gainditu sakeak, 15 eta 19, eta orain arnasa pixka bat gorrientzat, eta tantoaren dinamika eta jokoaren ekimena aldatzeko beste aukera bat ere bai honekin batera. Bai, sakie, bueno, ez ustien harrapa ditu baina ez, motzatea du, baina bai, pizkat estrategia hori hona da, azkenien ezkertila izen da gaina oanik konfiantza gehiokin atelaik eta, bueno, geizketa zeio, baina, a ber. Eta behar bada berriz ere sakea berreskuratuko balute, alakoren bat egiten ikuste saiatuko dela, saketik lehen asmatu du olatzek, eta orain lehengoaren antzeko sake gaizto bat jarri du ezkerparetan. Alejandrak egin duagatik ere eramaterik izan ez duena, 16 eta 19, eta orain sakeak izango du balio handia, tanto sorta labur baten beharrean baitira gorriak. Eta saketik guain ondoi da, baina Alejandro gaurre ezkarrez oso ondoi da, eta bueno, a ber. Sake bueltan bere tokitik ateratzea izan da olatzen helburua. Jota irekirik eta hor
eskumaz joarazi dio pilota Mariari, gainera ere etorri egin zaio zertxo bait, eta azkenerako bateko eta besteko arrazoiengatik eramaterik ez du izan Mariak, eta partida bigarren aldi izatetea erabaki dute urdinek, eta nik uste etenaldi hau zentzuz eta garai honean eskatua izan dela, gorriak etortzen ari zaizkiela kontuan hartuta. Ba, joi da azkeneko tanto hauetan ondo jardun die gorriak, eta bueno, ba, etenaldi hori behaien lehen bezala berriz hasteko eta segitzeko ondo etorko zei. Kantxara doaz. HDR-ean egon gura barik Olatz eta Naia, eta berehala etorri dira, dago beneko. HDR-etik kantxara Maria eta Alejandra ere. Alejandraren eskuetan da pilota, eta entxe pasadio Olatzi, sakea ateratzera etor da dina purka. Eragin dio punta pilotari eta atera du sakea. Hau ere gaizto lehengoaren antzera, ere ez da aurrekoa bezain baztertua izan, eta horrek eramateko aukera garbiagoa eman dio. Horri ezkerrenik, gero berak pilota astindu du, baina Naiak ederki ekarri, eta behar bada lau pilotarietan ondoen atzelariak ari dira elkarri eusten, eta erasorako aukera dutenean horiek ondo baliatzen. Bai, bi atzelaiek oso ondo ideiak aurre, eta gero aurrelaiek, ba, bueno, Maria bere lekun ez dago, eta ez dago gehi eskatzik, bere lana oso txukun egiten nahi da, defentsantoko zaionen da erasune bai. Eta, bueno, ba, Olatz, pixka momentu batzutan pixka dernean eta bere lekutik eta ikusi dugu gauza gata ez ezionen da, bueno, pena horrekin. Hain saiakera hontan Nahiak ondo ikusi du hor bipare eta hortan intzizakena zabalien inorretzeolako, baina behera juntzaio oso behien hartu dut eta behera juntzaio. Urrundik egiteak ere badu beste zailtasun bat, hor gurpil handia edo aurreraxeagotik egindako biparetek baino gurpil handixiagoa eman behar izatea, eta azken honetan horretxek kutsegin dio Nahiari. Bai, hori da. Azkenin saia nahi zu bukaerako zehoz egiten, eta, bueno, ba, saia eta ondo dago, eta ondo akatzenen eharra izango zen da. Beste tanda bat jokoan, Alejandra jo du, baina azkenean bete txarra egin diolako edo ez nahi bezala, eta gero aukera garbiak eratu zaio edo zer egiteko Olatzin Saustiri, eta ondo baliatu du pilota mozteko. Bai, oso ondo moztu du hor, bilen urtea eta tanto edarra. Eta berriz ere lehen bezala alde erabakigarririk ez zoiana, berriz ere bitantora etorri zaizkie, Olatz eta Naia Mariari eta Alejandrari, eta hemen ez dago ez zer erabakita. Ez, bukaera arte emozio ematu da hola, eta, bueno, a ber, tanto hau erabaki horrela izan lehike. Erabaki horra ez dakit, baina garrantzitsua bai, bereziki bikote gorriaren zat, atletikoan bikotearen zat, aurkarien gandik tanto bakarrera are gertuago jartzeko aukera baitute Olatzek eta Nahiak, eta partida amaierara gehiago hurbiltzekoa Mariak eta Alejandra gaurrean duten aukera. Alejandra jartuko da zabalaldera, jo nahi izan du azkenean erdiratzea besterik lortu ezpadu ere, jo baztertu horren ostean Nahiak, eta gero kantxaren erdi aldetik zabalera dejada oso ona Olatzin Saustirena, eta dejada gainean izan eta tantoa lortzearekin batera egin duen keinuak ere nik uste den adierazten duela, partidaren bukaerako zatian bereziki jokaldiak egiten hasi osteko bukaerako parte honetan jokozkan utzi dute lauretan bera Olatz, eta orain askatu ditu urduritasun guztiak tantoaren bitartez. Bai, tanto batzutan oso tentsio handiekin jokau du, eta, bueno, oain lortu dituen azkenengo tanto hauekin, ba, berdinketaino etorri die, eta hemendik aurrea
sakiek eta ondoengo pelotazuek garrantzitsuk izango dira. Eta hemen dena erabakitzeke, 20 markagailuan eta edo zer gerta daiteke. Bai, ozer. Azkenien oain urdinek lehen bentajatxu ez eukeben, eta oain gaina etorri zaizke eta eutxi berrauke lehen zeuken konfiantza horrekin seitu berrauke partido bukaera arte. Bi tanto besterik ez, bigote bakarrak egin halko ditu, baina sake gaizto hau ere. Eta 21 eta 20 partidaren bigarren erdi luze honetan atzetik izan dira denbora guztian zehar Olatz eta Naia, eta azken unean lortu dute berriz ere aurretik jartzea. Esako gaiztu bat hau ez, hor azpitiken pareta sartuta eta ezin izan du Alejandra jaso. Eta orain egitera partida izteko sakearen bitartez. 21 eta 20, sake gaizto hau ere, eta alaxe lortu dute garaipena eta txapelketako bigarren puntua Olatzin Saustik eta Maria Crespo. Askotan esan ohi dugu partidaren amaierara heltzea eta partida borobiltzea izaten dela lanik zaiena, eskura izan dute garaipena Crespok eta Perezek, baina azkenean aurretik jarri, ogeina berdin du aurretik jarri eta garaipena lortu dute Olatzek eta Naiak, eta poza urpegia nabaria dute irabazleek atxeden zetean, eta nik uste garaipenarekin batera lasaitzeko ere balioko ziela honek, puntu garrantzitsua baitzegoen gaur hemen jokoan Irurtzunen. Garrantzitsu zuen ez, eta ikustea leheno tentsio handik joko du, Olatz gehiago igual nabarmendu da, baina bilek ikuste ziren tentsio horpegikin. Eta azkenen lanetxe ditu eta geho aukerak gehiago eta hobeto brotxo ditu bukaera honetan Olatzek, eta behan alde eroi da partidu eta puntue, baina nik uste gaur bikote urdinak momentu honetan pena izango ez, partidu guztien aurretik munda galtzie, baina alkarrekin bintzat saludo eta irriparrakin ikusi ditu eta bintzat guztua egindako partidukin guztua marrokela. Hori ere garrantzitsua izaten da, partida bukaeran triste egongo baziren ere irribarrea ere nabaritu diegu atxeden zetean gaurak elkarrekin izan direnean, eta partida ona egin izanaren sentsazio horrekin joango dira dutxara. Hori da, momentu honetan pena horrekin, baina sentsazio ez da berdine zeuri ematez izunen, da nik uste gaur behaien abendandako hori bintzat eukiko gela, eta zoriontzak mogoko baita behen partida. Azkar partida gutzitako zenbakiak errepasatuko ditugu partida honekiko lanak amaitutzat eman aurretik. Olatzek egin du tanto sorta handi xamar bat, dejadaz bi, sakez hiru eta bitarekotz eta bien tartera jota bana, eta galdutako bi izan ditu, Naiak egindakorik ez du izan, lau pilota galdu ditu, Mariak egindakoak lau izan ditu, bi moztuta eta bana irekita eta pilota luze atzera jota, eta Alejandrak hiru egin ditu, bata atzean eta beste bi dejadaz, eta pilota bi galdu edo eraman gabe utzi ditu. Partida 51 minutu eta 10 segundoko izan da, eta azken emaitza 22 eta 20koa Olatzin Saustiren eta Naia bertizten mesedetan, eta sailkapenean gauzak nola diren ahoz bada ere gogoraraiziko dizuegu. Bigarren postu ziren Olatz eta Naia partida hau jokatu aurretik, eta puntua lortu eta bigarren jarraituko dute. Hiru partida jokatu eta bi garaipenekin. Lider bitik bi irabazita Marta Gomez eta Alitze Sagardui, eta beko zuloan hirugarren gaurko bikote galtzailea okerrezkoa naiz, oraindik eguneratu gabe daukagunez buruz ari bainaiz, Maria Crespo Malen La Madrid eta Alejandra Perez, eta beste La Madrid Perez oita bikote titularra, eta laugarren bi partida jokatu eta biak galduta Miri arte eta Sotin. Eta hau esan da, bigarren partidan maila nagusiari dagokion lehian sartuko gara jarraian, eta partida honetan batetik Mira Iturriagak eta Ane Mendiburuk jokatuko dute kolore gorriko elastikoarekin eta urdinez aurka. Mai Barrokalek eta Amaia Arrastiak egingo diete. Beroketa eraiketak egiten ari dira, eta partida hasteko puntuan dagoenean intzuliko gara berriro. Sailkapenari gainbegirada bat eman, eta oso ikasi eta buka partida zuzenean kotatzeko berehala gara beraz. Irurtzungo bi aizte pilotalekutik
Iturriaga mendiburu, Barroka Larrastia, neurketak ematen duena kontatzeko presto, arte.
Arratsaldeon berriz ere Irurtzungo bi aizpe pilotalekutik pilotazaleok, maila nagusiko partida haspear da, jokorako pilotak orain gutxi eman dizkie pilotariei Mikel Sarasa epaileak eta partida ikusi aurretik sailkapenari aurretik ez esan bezala gainbegira da azkar bat ematen ahal eginduko gara. Hona hemen bikote gehienek bi partida jokatuta gauzak nola diren. Alde bikote gehienek diot, gaurko bikoteetako batek 3 dituelako jokatuta eta besteak bakarra eta gaur bigarrena. Kontu gauzak ala daude sailkapenean. Sailkapen buru 3 jokatu eta 2 irabazita 17 segunduko aberasarekin. Lider Jera Iturriaga eta Ane Mendiburu ageri zaizkigu gaurko partida honetan. Gorriz ariko direnak, bigarren berriz bat jokatu eta bakarrura irabazita bigarren bikote honen aurkaria, Iturriaga Mendiburu bikotearen aurkaria, Maili Barrokalek eta Amaia Arrasti osatua. 3. postuan Leire Oskoz eta Naroa Agirre dira 3 partida jokatu eta puntu bakarrarekin, lehengo ostean Lekunderrin irabazitako partida arekin. 4. berriz Aranburu eta Mujika, 2 jokatu eta 1 irabazita. 5. puntuko puru berarekin eta partidako puru bera jokatuta 2 bakarrarekin. Ainoa Ruiz Infante eta Oiana Orbegozo. Eta 6. partida bakarra jokatu eta Uraxe galduta. Eneritzarrieta eta Leire Galeano ditugu. Eurek bihar izango dute bigarren partida Azpeitiko Izarraitz pilotalekuan, alere biharko kontuak jaialdia amaitu bezain pronto errepasatuko ditugu eta orduan zehaztuko ditugu biharko jaialdia zein izango den. Partida horrez gain Leirek eta Eneritzek jokatuko duten horrez gain beste bat ere izango baita bihar, nahiz eta hori baina gero aipatuko ditugu jaialdia bukatuta esan bezala. Sailkapen buruan diren bi bikoteak, liderrak batetik Iturriaga eta Mendiburu Oiana, bestetik bigarren postuan bat jokatu eta bakarrura irabazita Maili eta Amaia, eta partida polita izango dela ematen du. Lidertza ez dago jokoan, egoera ez delako bera bikote bataren eta bestearen artean, baina lere osagai guztiak ditu honek partida ona izan da din. Bai, nik uste gaur beste partideriki bat hasteako bintzet ikusteana, bikote urdinek partidu bakarra joko due, baita esan behar da bikote bezala aurreneko aldia zuela, baina oso ondo moldau ziren, eta gaur beste itiko gogok enetoreko ziren, eta Gorrelle berriz martxa honan dikoazte eta behaien eustea. Pilotak itzuldi ezazkioten eskatu die lau pilotariei Nafarroako Pilota Federazioko Mikel Sarasa epaileak, eta hortxari da laurak txukun saskian jartzen. Jarri ditu agiran ez eta badoaz lau pilotariak epailea lagundu dela kantxaren erdialdera. Gorriz esan bezala Jera Iturriagak eta Ane Mendiburu jokatuko dute. Urdinez Maili Barrokalek eta Amaia Arrastiak egingo diete aurre, ea zeinen alderako izaten den lehendabiziko sakea. Horren aurretik lau pilotariei bostekoa epaileak aurrena eta bikote biek elkarri gero. Kolore urdina agertu du txapak, Maili Barrokalek emango dio partidari hasiera horren bestez, eta ez zertan hasi aurretik azkar lau pilotarien datuak errepasatu behar ditugu. Jera Iturriagak 37 urte ditu eta Leitzarra da 19 urteko Ane Mendiburu izango du txapelketa guztian zehar lagun. Aurkariak berriz 19 urteko Aneren adinkide den Maili Barrokal Bergararra, eta Maili eta Amaia baino 2 urte gazteagoa den Amaia Arellano Lizarraldekoa, Arellanokoa izango du lagun Maili Barrokalek. Oraintxe pasadio pilota Anek Mailiri, eta dena gertu egon orduko, eskua jaso du epaileak eta badoa partidaren hasiera. Maili Barrokalek ateratako sakearekin mantzaio hasiera partidari. Anek jaso, gero berriz ere bien tartera luze jokatu du Mailik, hau ere Anek eramana izan da. Eta gero Amaiak atzeratu eta partida hasi aurretik zauk aipatu duzuna ekarri nahiko nuke berriz ere hizketagai gisa Oiana. Lehen partidan atzelari gaztea, Amaia Arrastia bikain ikusi genuen, iaz promozioko txapelketa ona jokatzetik aurten ados pilotatik aukera eman dio zuen lehen mailan aritzeko.
eta aukera ederra baliatu zuen lehen da bizikoan, eta bikote gisa oso sentsazio onak eman zituzten, naiz eta batera jokatutako lehen norgehiagoka izan, Magik eta Amaiek berako aurreko partiden. Bai, hoi da, ikusi izanez, ondo moldau zela, eta nik uste gaurre hortan saiatuko dela, Magik launduko jo, aldu nenien behai, ez pelota makarrik geure bai itzaiteakun da, gaur bikote gorreie indartsu dabil eta zemoz moldatzeien. Bien tartera pilota zaila jarri du Jere Iturriagak eta azkenean baztertu egin zaio ezkerparetan Amaiari ekartzeko aukerarik zaio beratu eta bide hartatik lortu dute lehen da biziko tantoa urdinekaz gorriek bat eta huts. Eta aipatu dugu bikote berriaren elkar hartzea zer nolakoa izan zen aurreko partida, baina gaur bertan ere hauz izan ez bada, hauz ez izanagatik ere keinuen bidez ondo hasi dira. Komunikatzen horre Amaiak sartu behar zuenetan ezker eskuarekin keinu egin baitio. Magik sartu behar zuela adierazteko. Bai, Magik praktiken launduko jo. Noiz sartu, eta utzi, zein behar duen. Eta, bueno, Amaiak bere lana txukun iten saiatukoa eta ea zemuz moldatzen partidu honetan. Lehen da biziko tanto, behintzat Maia polita erakutsi du eta bigarrenean ere hor boteak karrapatu du ez ustean, espero baino laburragoa egin baitio pilotak Amaiari botea hartu duen efektu ezoiko horren ondorioz. Eta azkenerako hausak zertxo bait lagunduta bigarrena lortu dute Jerak eta hanek, lieta huts. Bai, motxatzen geldiu zaio horrez, eta behira juntzaio hoi. Partidu handikene pelota gutxi joitu eta askotan ondo behotu ez badimazare, parte naseran normala di horiek. Eta orain eramateko sake bat utzi du eraman gabe. Bai, Amaiak. Ondo bazertuko pelota zan ez, esan deuna. Piskatu hondik partidun sartu gabe daude, aurreneko tantuek pelotatu dienean. Importante gizite hor partidun sartu eta ja hobeto ibiltzeko eta piskat. Tanto luze bat ondo torko zaile. Bai, lehen partidan ere hasieratik gogorrak izan dira tantoak eta bigarren honetan orain ere ikusi dugu. Hiru pilotak da besterik ez dituztela jo behar izan lau pilotariek tanto egiteko, lehen da bizikoa lortu dute Magik eta Amaiak eta behar bada zeuk esan dago oraindik partidan sartu gabeak izango dira lau pilotariak. Azkarrari direlako erabakitzen lehen da biziko tantoak, pilota aldatzea erabaki du Magik, Amaiari aurrez galdekatuta eta urdinen pilota kantxara eta gaur sarrerakoan aipatu bezarren. Adierazti nahiko genuke aurreko kuadroetan Magi eta Jera oso sakatzaile biziak eta finak direla eta behar bada ezaugarri horri etekina atera nahi izango diotela, txapelketan jarraitzen gaituenak nik uste jakin badakiela eta izango duela bestela ere guk hori esan beharrik gabe Jeraren eta Magiren berri, baina nik uste gaurko pilotalekuaren ezaugarriak ere zeintzuk diren aintzat hartuta saketik min egiteko aukera ematen duen pilotalekua dela, azkarra baita. Bai, hoi da, saketik bile die sakatzaile honak eta gero urrungo aurreneko pelotak da hortan ezpada egiten urrungo pelotazo hoi baita garrantzitsu izangoa gero errematako garaien, ze pelotako leku azkarra da eta atzetik kosta itea batzutan hemen kentzie saket txarro hiri eta pixka neurreiak eta ondo hartzizke bain ontxe pelotatzen nahi den tanto hontan eta partidu behar bat ikuste du. Atzelariak, aurrelariak sarrez daitezen ahalegindu beharko dira. Ipar eta Magi Barrogalegetzen aukera txarra, baina azpi-azpidik jo behar izan du. Eta txapara joan zaio bete-betean. Lau eta bat beraz markagailuan, beste tanto bat, Jerarentzat eta Anerentzat. Bai, bajo ontsen geldu zaio ez, intento noa zan hor bipaleta hoi, baina zan deuna pixkat boti egiten neurria hartzen haiti joan diken da, sartuko joan diken. Bai, partida luzea izan daiteke, nahiz eta behar bada pilotaleku azkarrek horretarako aukerarik emanez eta hori ez ahalbidetu.
baina lehen partidan zer gertatu den ikustea besterik ez dago horretaz konturatzeko, eta hemen arraroa gertatu zaite oso Jera Iturriaga, saketik falta egiten ikustea, ez baita arengan bat ere ohikoa, ez dakit, punpa txarra eragingo zion pilotari, baina aurrekoetan baino asko zere laburrago jokatu du, eta azkenean hiruko arrastoa gainditu ezinik geratu da bere pilotaka da, ez dakit horre botea zer nola eragin dion ez dugu ikusi, ez dugu ikusterik izan errepikapenean, baina nik uste halako zerbait gertatu beharko zitzaiola. Bai, pixkat gorputzetik urruti egin zaio, baina geho batzutan kostaten nahi zaila lau pilotaia ez dut uste inorra idanik komodo entxe jokatzen, ez dira bondiken partidun sartu inor, eta askotan pelota leku hauen ezaguarrita baskat ohitu arte partidua azkar jutea, tantoek azkar dekoazte. Eta bueno, a ber, pixkat jartzeien dana irundutoreko zaieta. Beharko dute Jarri, beharko dute lehenbailen egokitu, bestela egokitzen direnerako behar bada berantegi ere izan liteke eta urdinen hirugarrena sake gaizto baten bidez etorri da ezkerparetara itxatxita jarri du bere azken sakea Mailik, eta hanek eraman badu ere botea kontrakantxan egin du bere pilotakadak. Eta orain Maiari da aurkariei musika dantzarazten eta aurrealdean jokoan hasten, gero Amaiak atzeratu du, botiboleaz lauter dingurutik han hemendiburuk jaso beste zafarraldi luze bat. Maili Barrokalek hau ere ekarri du aurreko baino errazago, han hemendiguru gero Amaiak bien tartera bideratu eta Jera sartu da haneri karga kentzearen, eta gero hanek luze hastin du eta pilota gibelea Jarri. Amaiak jaso, ezkerrez bostetik sartu da baina postura behartuan oso etzen jotzeko molderik onena, eta batzen eta horren ondorioz ezkerparetara baztertutakoa eraman behar izatearen ondorioz ez da txapagaina iritsi Uartearraren kolpak eta launa markagailuan, eta lana eginarazita aurkari lana eginaraztearen poderioz lortu dute partida ekartzea, eta horrez gain garrantzitsuago izan daitekena ekartzea ez ezik partidan sartzea ere lortu dute urdinek. Bai, hori da lauta bat galtzetik zetozten, bat eta lau, eta hain bost da laura pasadie, Amaia ja pixkat asuntatzen hasia lamatu batzetik eta geho bazartutako pelotak jarri ditut, eta bueno, hain saketik Mailik asmatzen baldin bau mina ondila iteu, eta hemendik aurre ere hoi izenleke gakotako bat. Hau aurrez bileta lauko egiteko baliatu duen sake baino laburrago aterea izan da, baina gisa berekoa, eta horren ostean pilotaka da hori jo ostean emaitza berbera eman diona bikote urdinari, sake baztertuaren ondorioz saketik bertatik lortu baitute tanto egitea Barrokalek eta Arraspiak. 5-4 beraz, partidan lehendabiziko aldiz horrentxe dira aurretik Bergararra eta Arellanoarra, eta beste tanto bat dago jokoan. Urrundi sartuko da Maili Barrokal, ituterdi lautik atzera, eta aurrekoetan bezala ezkerparetara gaiztoantxean han hemendiburuk jaso, eta ezkerrez jokarazi dio gainera Amaia Arraspiari, Jera jaitsi indarrean, baina hanek ez Mailik ederki neutralizatu du pilota hori. Ederki altxa du, oraingoan berak astindu du ezkerrez, biterditik, bost ingurutik eraman eskuinez atzerantz etorrita han hemendiburuk, gero Zabalera Barrokalek bere burua lurrera botata kontrakantxatik bildu besterik ezin izan du egin Jerak, airez sartu da han, eta gero Zabalaldera Mailik ederki jaso du, eta indartsu jotzearen ondorioz Mailiri sartzeko aukera kitatu ere egin dio, oraingoan berak jaitsi du. Hankageldian Jerak jaso, sotamano indartsua moztu. Mailik keinu Barrokalekor nahastu ere egin du aurkaria, ez baitzuen espero Bergararrak keinu egingo zuenik ere Jera Iturriagak. Intentzioa usaindu orduko zertxo bait Zabalaldera etorri behar izan baitu. Pilotak bera jo etzezan. Hanek luze atzera. Berria sartuta Amaiak jaso, eta atzetik aurkariei lan eginarazi, lautik atzera Jerak, eta
Erdinburutik, Iatoki berera, Amaiak. Hanen jaso, bien tartera luze moztu Magik, eta gero iruterdiraino etorri eta pilota astindu duan hemen Mendiburuk. Amaiak ere gauza berbera egin du. Kantxaren erdialdera luze Jerak, ezkerrez, eskinez luze. Magik berak ere bare luzeago orain garria sartuta pilota gozo jota. Han hemen Mendiburuk, elkar hautsi nahian dira, pilotariek, bi atzelariek, aurrelariek. Aukera garbirik izan ez dezaten kantorik amaitzeko. Horrengoan Magik jaitsi du. Jerak jaso, Magik atzera berriz ere. Garrean doa pilota, bost aterritik Jerak eraman, atzelari lanak egitera etorririk, berriz ere. Iterritik beste zafarraldi bat toki berera bost eterdira eta azkenean aurrealdera bere ohiko kokagunera basatzerik ez, ezkerraldetik Zabalera jokaldia. Magik hanek bildu eta gero berriz ere bien tartera motzantzean jarri. Jerak jaso, beste dejada bat, hau ere Jerak eramana. Defentsalan ikaragarri ari dira eskaintzen. Kantonetan Jera eta Ane. Zabalera orain ez da pilota gozo izango, kontragantxatik eskuinez, bildu alere. Ane Mendiburuk. Luze hiru eta laur denetik, Amaia Arrastiak, bost eterdira arte. Jokatuta dago Ane. Arazorik gabe jaso. Bien tartera luze moztu Magik, hau ere eskumazekarri. Ane Mendiburuk beste keinu hon bat Magik eta atzealdera eta Zabalaldera. Amaiak eskuinez Hanek bildu eta gero berriz ere bien tartera luze jaitsi Amaiak. Ezker paretaren jiran pilota zaila hiltzatu. Eta tantoa lortu dute, Bergararrak eta Arellanoarrak, 6-4, tanto benetan gogorra izan da eta gogorra ez ezik piloteatua eta intentsitate handian jokatua ere bai, eta oian hemendik aurrerako tanto guztiak alakoxeak izaten maldiba dira, behar bada bihar arte ere hemen egotea egokituko zaigu. Bai, izan dugu lehenoaz partida eran tanto azkarra ziguztela, eta bueno, guain esan dezakegu, ondo behotu izango jela lau pelotaiak eta neurriak ondo hartu izkela. Alantzarik ez zaigu geratu eta nik uste etxetik begira ari zaigun pilota zaleari ere horren zalantza izpirik ez zitzaiola geratuko beste tanto bat jokoan, sake bueltan jokonaz ledabil, Maili Barrokal, lehen da bizi kantxa erdina moztu, gero Zabalera hanketara jokatzeko intentzioarekin luze jarri dio pilota Jerari eta beste aukera klaru bat, tanto egiteko Zabalaletik min egin nahi berriz ere Magik. Sotamano zeraman Jerak, labur geratu zaio Amaieri eta pilota jo badu ere, ez du bat ere parte honekoa izan. Jotako pilotaka da, azkenerako txapa gainera iritsi barik geratu dena, 5 eta 6 eta beste pilota baten biladoaz. Epaiaren saskira, Mikel Sarasaren saskira, Jera eta tanto egin orduko. Bai, pixkat nahiko aldatzi ez, bikote urdinek pelota horrekin behar ziren nagusi, erabatera suna izien da gorreiek defentsan. Eta berze pelota atatzeuen oain gontan, aurrenekuekin ez dut uste seituko honik. Erosotasun handiz, ikusi ditugu aurreko tantoetan euren pilotarekin Barrokal eta Arrastia eta urdinen joko dinamika positiboa aldarazi nahi izango dute hemendik aurrera. Jerak eta Hanek hartutako pilota berri honekin eta ea bada zertarako gai izaten diren Leitzarra eta Ugartearra hemendik aitzina. Atera duzakea Jera Iturriagak, hau ere ezker paretzara atera nahi izan du, baina ez zaio aurrekoak bezain beste baztertu atera. Ezker paretzara Hanek horren ostean Amaiak jaso. Era gerria sartuta bitarditik luze atzera 5 eta 4 denera eta baita bertatik 4 bostera Amaiak ere gero bote ezoiko egin dio pilota Kaneri eta jaso ezinik geratu da 7 eta 5. Bai, nik uste horre eskubilekin jarrita zen da azken momentu naldau berrak dula eta ezin izan dula berdan ezan jarri pelota hori txapagainen jartzeko. Atzean egin dagotzat, apuntatuko diogu tantu hau beraz Amaia Arrastiari, ezpaitu Hanek bere jokamoldez galdu. Amaiak jarritako zailtasunaren gatik baino
berriz ere kanpoa egin eta materiala aldatzea erabaki du bikote urdinak eta badator sakera euren gustuko pilotarekin. Maili Barrokal hor botea aurreregi egin dio, baina aldere moldatu da sake ona ateratzeko. Pilota gaiztotu duan hemen Mendiburuk eta orain aukerakoa geratu zaio Jera Iturriagari, bien tartera luze moztu. Amaia Arrastiak jaso txokoan utzi du Jerak, txokoan barrena luze jarri du pilota eskuinez Maili Barrokalek, hanek jaso eta gero luze astindu du pilota hiru terditik bostera, bost ingurura. Amaiak hanek jaso, Mailik ere belauniko ekarri, gero Jerak atzera bote txarra egin dio gainera hor pilotak Amaiari moldatu da baina pilota eramateko. Eta horrengoan atzelariak elkarri jokoan asiguran. Luze Amaiak, baina ederto eutxian hemen Mendiburu. Horrengoan laburrago atzeraka etorri daiera pilota jotzera. Hiru terditik atzera, lau terditik aurputzera zetorkiona arazorik bat ere gabe atera du Amaiak. Pilota hanek jo eta gero beste zafaraldi bat hiru terditik lau terdi ingurura Barrokalek, Mendiburuk luze eramana eta beste bat atzera eta bere aurrealdeko kokagunetik atzealdera antzetorri behar izan du Jerak. Lautik jaso, Mailik jaitsi horren ostean, ezkerrez ireki eta eraman altuera pilotari eman da gainera. Jera Iturriagak, jaisteko gozoa geratu zaio aldere. Mailiri eta ez du aukera alferrik galdu gura izan eta gero pilota atzean jarrita beste tanto bat lortu dute urdinek, hau ere gogorra izan da. Eta partidaren tantoaren azken zatian berezik nik uste Jera hor altuera emanez saiatu dela. Mailik aukera garbirik izan ez zezan, baina ikusi du gozatzeko aukera baztuela, pilota jaitsi eta horren osteko atzera jotako horrekin tantoa lortu dute, Amaiak eta biek. Bai, tanto hontan euki ditu, gorriek erasuan geixo ibili die, baina urdinek ondo erantzun du eta gero aurrien Maili gartze honien min egiten nahi da gaur ez, pelota biziatatzen zaio eskutik eta ezkerpare eta ondo bilatzen nahi da eta atzeare botatzen nahi denen bizi eta oain momentu behintzet Mailik aukera gondo aprobetxatzen nahi da eta hemendik aurrera ikusiko dugu nola segitzen. Eta sakeari bi aurrelariak etekin jatena pilotalekuak berak dituenez daugarriei etekin ateratzen ari zaizkie kasu honetan zoiko efektu hartuko zuen boteak Jerari biziki gaiztotu baizai hor barrualdera egin dio pilotak leitzarrari eta azkenean prestegonagatik ere nahi bezala jotzerik ez du izan Iturriagak eta azkenerako 9. pilotalekuaren mesedetan Mailik eta Amaiak lortu dute hor preste egon Jera, baina azkenean boteak ez ustean harrapatu, barrualderantz egin dio gainera botea eta azkenean kokatuta egotetik prestez egotera eraman du horrek eta azkenerako tantoa urdin. Bai, hori da, esan da bezala ez. Ez ustean harrapatu bote txar horrek eta, hemen Mailik harrapatzen honean. Eta sake bueltan zeinen ederra benetan jokaldia, hanka geldirik jo du. Eta hor aurretik jotzeak ere badu zailtasuna behar bada txapa ere gertu egon daitekeelako, baina azken unera arte itxaron dio pilotari eta dejada ederra egin du, zinez ederra ere, 10-5 halakoak ere egiten jaioa da Barrokal. Bai, aukera ditunen aprobetxatzen batzutan guxitxo ibiltzea, baina gaur ikusi du minit nerula eta aprobetxatzen nahi da eta azkenengo tanto hontan ez da egiten antzeman duen Jera Barrokalde bazikoela, hor zabala utxune ikusi du eta eharki bukatu. Eta 9 eta 10-etik 10 eta 5 etorri dira Maili eta Amaia eta tanto sorta luze hau lau tantoko bolada luze xamar hau eten nahi dute Hanek eta Jerak eta horretarako aulkira etorri dira jokoa geratu eta posible balitz aurkariak oztaraztera. Eten alditik zutitu daitezen agindu die pilotariei epaileak eta jaramon eginik badator sakera Maili Barrokal
eragin dio punta pilotari, eta atera du sakea gaizto doa, baina Dotore eramana. Han Mendibururen partetik gorputzera etorri zaio, baina Dotore kendu du gainetik ezkerrez ahal izan duen moduan. Amaiak ere atzera luze. Magik ez, Anek jaitsi, eta pilota ezkerreratu, Amaiak jaso, eta gero hor puntagoran ireki, Zabalekik jaitsi, Magik, eraman, Mendiburuk, eta orain aukera garbia geratuko zaio. Magiri, txokoan barrena atzera luze, bostetartitik eraman, Mendiburuk, herriz ere aukerakoa, Mailentzat, kantxaren erdialdera pilota bajatu, Jerak ekarri, eta orain doan Amaiak eskatu, eta biterritik gerri-gerrien jokakoa bostetartiraino atzeratu. Anek jaso, arropa lekatzera, aurrera etorri dane, eta pilota atzeratu espero baino laburxiago geratu zaio apika, baina ondo baino beto moldatu da pilota atzean paratzeko. Maik Zabalera, kantxaren erdialdera, baina Zabalaldera lideratu mailan jokoa, jira bere tokitik mugitu beharrean izan zebin, erdiz ere Magik jokatu du eta Magik jo du eta bien tartera pilota bideratu. Amaiak luze irutertitik atzera, Zabaletik Anek bindu hau ere labur geratuta, laburrantxeko pilota izan du uartearrak. Kantxaren erdialdera Magik, arrapostu ona eman dio pilotaka da horrierak eta gero Amaiak luze atzeratu du. Bai, eta Anek horren ostean ere. Urrundik sartuko da jera lautarditik. Hanka geldian jo, eta atzera toki berera lautardir arte. Puntu horretaraino etorri da Maili pilota atzean jartzera. Eta gero aurrera zertxo baiteginik pilota atzean Anek jarri du. Amaiak jaso eta beste zafarraldi bat, hirutarditik. Lautardin gurura. Uartearrak, luze Arellanoarrak berak ere. Hau balekoa izan da, doi azkenengo lauzar arte aprobetxatu nahi izan baitu Mendiburuk, atzeraka etorri da, lehen baino are atzerago, ia bosteraino. Iturriaga, ezkerreratu egin du pilota, Amaiak eskuinez jaso, eta gero bien tartera luze moztu, Maik etorri behar izan du orain bere tokitik atzera. Laura, kantxaren erdialdera baina indar handian, ederki atera du alere. Pilota hori zegoen tokitik, Amaia arraspiak berriz ere ezkerraldera. Ane Mendiburuk, Zabalera erantzun dio ies egindako pilota baten bidez, Amaia arraspiak pilotaka da horri gero, bien tartera gaizto bildu du. Jerak, oraingoan ere luze eta are gaiztoago. Eta azkenerako tantoa lortu dute Anek eta biek, eta nik uste tanto egitearekin batera, bi eskuak, bi besoak gora jasotzeak. Zerbait esan nahi duela Jerarengan, hor tantoa borrokatu behar izan dute azken unera arte. Tantoaren zatirik handienean Maik eta Amaiak izan baitute jokoaren erantzukizuna. Eta azkenerako nik uste keinu horrek tanto egiteko garaia bazutela, iradokitzen duela uste dut. Bai, hoxe esan nahi zuen horre bazan garaile. Da, uste ez komodo ez da ikusten, eta, guain indu tanto hau, eta burrongo tantotan pixkat sartzean partidun gehiago. 6-10, azken tantoan bereziki jokotzan pautzi dute, zatirik handienean Jera, eta nik uste zeinen joko sartzailea den aintzat hartzen baldin badugu, sartzeko gogoa ere izango duela hemendik aurrera, aukerak etorri behar zaizki horretarako baina. Bai, hoi da, aukera azkenean lehen Maili gehiago etorri zaizko, hor aurren harrapatzen pelota hoiegatik. Eta, oain hemendik aurra saiatuko ez, pelota luzio jartzen eta aukerak etortzeizuna aprobetxatzen. Aipatu hoi dugu maiz, sake bueltan aukera garbiak sake gaiztoetatik, etor dakizkiekela pilotariei, eta kasu honetan sake bueltan gaizto izanagatik jasotako sake horren ostean izandako aukeran, bien tartera jaitsi eta zertarako gauza den erakutsi du Jera Iturriagak, hor jokaldi gehiago egin behar zituela aipatu dugu, eta sake bueltako aukera horretan lehendabiziko zertzela dautzi digu oraintxe bertan. Bai, hoi da, eta hortan aprobetxako ez, esan dena leheno, sake honak asko garrantzia handia eukiko hemen bigarren pelotak adako, eta baina azpitik asko ibiltza hemen pelota eta hor aprobetxan nahiko hori. Beste tanto bat jokoan, hau aurrekoa baino pilotea duago, ari da irteten, atzeko kuadroetan da
tantoaren zama, atzelariak ari baitira pilota zeinek gehiago luzatu lehian. Amaia Arrastia sartuko da lauterditik, luze. Eskuin eziotako pilota, ezkerraldera bideratu nahi izan du, baina honek ederki jaso eta honek ere ezker paretara arrimatu, bien tartera jaitsi Jera Iturriagak zabalaldetik. Amaiak jaso eta gero honek ere atzera eta zabalera. Ia laura etorri da Maili, baina ederki bildu eta azkar batean aurrera jodu berriz ere aurreko kuadroetan estalidarik zeuden zirrikituak estali jalizateko aukera izan zezan aurrelari urdinak. Eta berriz ere atzelarien arteko borroka, ies egindakoa Zabalaldera Amaiak. Zabaletik bildu Jerak, txoste egin dio pilotak baina atera da eta Amaiak jaso du, Ormabikoa gero. Eta hor garbia geratu zaio oso Ormabikoa, Jerak nahi bezain beste zabaleratu ez izanagatik Mailiri, eta honek ere gauzak ez ditu, birritan pentsatu hoi, ederki moztu du pilota, eta tanto ederra lortu dute. Gorriek erditik pilota moztu, indarra eman, eta aurkariei zaila jarririk, 11garrena eman die jokaldi horrek Mailiri eta Amaiari, benetan ederra izan da. Bai, bipareta hoi nahi baino gutxixo atatzea eta Mailik sei zuzenez hunda zabalea, hanka azkarra da gaina eta ondo ailau da. Eta geho aukera oso ondo aprobetxau du. Sake bueltan kontrakantxatik bildu, han etorri gaurrera eta irutarditik atera eta atzeratu. Are gehiago luzatu du eta baita are gehiago gozatu ere. Amaiak berak, eraman. Hanek edarki eraman eta gero Amaiak aurreko baino laburrago jokatzea erabaki du. Ezkerrera Jerak, ezkerrez jaso Amaiak. Gainera ere etorri egin zaio ezker paretak toki askorik ez zaitiola pilota ondo jotzeko Jerari, oraingoan eskuinez luzatu duena ane izan da, baina alaxeko beste pilotakada batekin erantzun dio luze horri Amaiak eta orain ari dira elkarri bizkarra erakutsi nahian norgehiagoka bizian atzelariak atzeko kuadroetan. Mailik urrundik jaitsi du, baina urrundik jaitsia izanagatik ere indarrez ateratakoa izan da biziki, oraingoan Jerak bien tartera luza jokatu du, hanek ez Amaiak jaso berriz ere ezker paretarako Mailarekin sumatu dugu Jera, gainera etorri zaio honeri baina jaso eta bueltan gaiztotu gainera Mailik eraman. Jerak jokaldi ona, eta baita hanketara Mailik berak ere, eta orain aukera garbia oso edo zer egiteko atzeko kuadroetan zulua bazela ikusita atzera jo du, baina aurretik atzera azkar asko etorri da ane eta sotamano zera mandu. Oraingoan Zabalera berriz ere ezker paretatik Zabalaldera etorri da ane eta hau ere jaso du. Arrastiak jaitsi, Jerak ireki, Zabaletik moztu Maili Barrokalek eta aurreraka etorrita hiru eta laur denetik pilota labur jokatu hanek eta are luzeago eta oraindik ere baztertuago Amaiak botiboleaz jaso eta Mailik beste zafraldi bat haneri erregalo. Oraingoan bien tartera luze Barrokalek ies egindako ez dut uste izan denik hor nahita botea izango zen Mendibururen ñakoa eta urrundik sartu behar izatea nik uste hor ez ustean harrapatu duela Maili aurrealdean izanagatik erreakzionatzeko jokaldi horrek eskatuko zuken dejada eramatera erreakzionatzeko denborarik ez baitu izan eta odolotz handiko izan da neren dejada, baina ederki egindakoa. Bai, lan asko inberrizin du ez, eta tantontan pelotetu izin da eta atze alde hortan bat eta beste asko ibili berrizin du. Eta bueno, aukera ikusi dunean, badaki hanek tejadak oso ondo botatzea jula eta goengo eta benetzat bikaina eta zaio. Ordu erdi, 8 eta 11 eta benetan partida gogorra doa eta azken tantoa ikusita. Hemen egoera fisikoak ere zer esana izan dezake, orain arteko tanto hauek guztiak jokatuta bat ere etenaldirik ez dute eskatu eta behar bada bigarren erdirako gordetzea ez dakit oso ona den,
gogor baitoa partida, dejadaren bidez bigarren tantoa lortu du beretzat bere estatistika pertsonaletan Ane Mendiburuk, eta nik uste orain epailea jabetu orduko aulkira datozela Maili eta Amaia, apurka gerturatzen ari zaizkielako markagailuan Jera eta Ane. Errepasa dezagun partidak hartu duen bilakaera. 3-1 hasi dira Nafarrak aurretik, gero 4-1 eta 3-4 ere jarri dira. Leuna berdin dute partidan lehendabizikoz, eta launakotik aurrera urdinena izan da bitantoko joko bolada. 6-4 jarri direnean berriz erreakzionatzea lortu dute Jerak eta Anek. 10-6 ere izan dira Maili eta Ane aurretik, eta ordutik aurrerako denak 10-6kotik 9 eta 11 bitartekoak Jerak eta Anek egin dituzte. Orotara 3 tantoko bolada lortu dute, eta hori eten asmoz etorri dira atxeden setera Maili eta Amaia, elkarrekin solasteko baliatu dute denbora tarte hau, eta berriz ere epaileari kasu egin da badatoz kantxara jokatzera 4 pilotariak, eta hor atxeden tarteak etenaldiak iraun bitarteko minutu horretan elkarri gauzak esan ez ikusi ditugu bi bikoteak, hori ere beharrezko izaten baita elkarrekiko komunikazioak ezin baitu hutsegin halako txapelketa luzeetan. Hasiera da, baina hasieratik ondo hasteak ere garrantzia dauka txapelketa luze hauetan. Bai, dudaik gabe, luzie dalako ez duzan nahi tantuek erresutzi bera denak dana borraka berra dara, eta aldan azkarrak napilatzen jun, eta bueno, bikote bezala bai ondo hartzen nahi diela bi bikotiek, eta bueno, oen ontan urdinek aprobetxau eta Mailin dejada horrekin egin duen tantua. Ikuseleke oain bikote gorrei ere hobeto edala ez, hor gune batzutan oso deseroso ikusi diteu. Han ere pelota kendu ezin da bezala, baina oain ja pelota gehiago luzatzen nahi da, arrotzen nahi da, eta nik uste horretik aukera gehiago etorri nizkela baita gorreiek, eta bueno, oain urdinekin duen honekin da pelota ez dut ikusi aldatzen, baina aldatu balde mogu, bueno, zer moza ditzeuen. Nire naiz konturatu aldatu dutenez, baina batzuetan etenaldiak, joko boladak, eteteko ez aurkariak ozteko ere baliagarri gerta daitezke oso, eta nik uste eraginkortasuna izan duela partida eteteak urdinen mesedetarako. Aurreko tantoan ez ezik honetan ere, hasieratik baitira erasoan, eta gorriei euren gustuko musika dantzarazten. Mailik ederki jaitsi du, etzen txarra, baina txapan geratu zaio, eta berriz ere tantoa Jerarentzat eta Anerentzat 10-12. Bai, hor aukera garpilo ikusi ez, baina txapa hortxe otea eta ara seguntza joa guain gontan. Txapak ere bere lana egin behar izaten du batzuetan, pilotakada batzuek haren musika entzutea behartzen baitute. Hemen dagoen pilotazalea eta pilotaria bera ere bai, batzuetan txaparen musika gainera gustuko izaten du, jotzen ez duenak, baina jotzen duenak nik uste amorrua ere izan ohi duela txapa hotxa entzuteaz batera. 10-12 beste tanto bat jokoan, eta hasieratik Jera agintari tantoan aurrena Amaia behartu du, eta gero gozoki pozoindua eman atzeko kuadroetan lana egitera behartzeko aurkaria. Hanek atera du, ezkerretik zabalaldera Amaia, eta orain jatorri da berriz ere bere ohiko kokagunera, kantxaren erdialde ingurura alegia, eta ikuste hemen benak direla berriz ere ohiko kokalekutik lanerako pronto. Hanek pilota txarra jarri di hor Mailiri, hor azpiazpitik sartu behar izan du, irekitzen hasi da, horretarako helburua izan duelako, baina ez du asmatu behar bezala irekitzen, beko posturatik sartu behar izan du, eta halakoak ere beti dira pilota samurragokoak, goragoko pilotak baino zailago. Bai, hor ondo jaitsi da ez, eta ondo aiau da Maili, baina ezkerrez zabaltzeko aukera hortan pelota eroin zaio.
Eta konturatzerako tanto bakarrera etorri zaizkie gorriak urdinei eta tanto bakarrera ez, berdintzerainoko bidea ere egin dute. Sake gaizto baten ondorioz 12garrena egitea lortu baitute Jerak eta Anek, hau gaiztoa izan da, bostoter inguruan ezker paretari itxasita jarri dio Jerak Amaiari eta Arellanoarrak eramaterik ere ez du izan, eskua sartzeko tarterik ere ez baiti utzi ezker paretak. Bai, sake hona eta du Jerak ez, da hor nahiz eta oso ondo moldatzen Amaia ezkerrez, pelota izin du txapa gainen jarri. Hau ere alakoxea izan da, emaitza berbera eman diona bikote gorriari eta elkarren segidan tankera bereko sake bi on eta hortxe errepikatu eta ikusiko dugun horretan gainera etorri zaio konturatzerako gainean izan ezpalu jotzeko aukera izango zukeen akaso Amaia Errastiak, baina gorpuzera pilotaleku azkarretan gerta daitekeen bezala gainera gorputzera espero eta uste baino askoz ere lehenago etorri zaio. Bai, pelota azkarrago dela ikustea ez, azpitik gehiago ibiltzela eta hor sake hortan mentzet antzeman zaio. Hau ere alakoxea izan da, gainera etorri zaio naiz eta kolpatzeko pilota jotzeko prestegon, baina sake bueltan Gonti saio aurretik ezker hormako txapa goiko Oltxo Jazula jo du Amaiaren pilotakadak eta beraz saketik beste tanto bat Jera eta Anek lortua eta apurka diferentzia hartzen ere hasiak dira bi nafarrak 14 eta 12 konturatzerako atzetik egon partida berdindu eta aurretik bi tantoz jartzea lortu baitute azkar asko oso denbora tarte laburrean. Bai, izan duna ez, ja pixkat partidun gehiago hartu die eta urdinek berriz gehiago asmo du gorriek, baina urdinek eutxoite gehiago aidea egiten ez. Magik leno aseran dan atatzen zeion bezala guain txapa pare bat aldiz eta beste jokaldi batzuk itzaizko ondo batea. Eta bueno, momentu hau garrantzitsu da partide eusteko urdinentzako. Eta behar bada nik uste Amaia atzeko kuadroetan sakeen bitartez zamatzen ari direla ikusita nik uste Magik sartzeko beharra gehiagotan aukera garbiak ez dituenetan ere sartzeko beharra nabarituko zuela eta alde horretatik egin duela aurreko jokaldia eta ez dakit nola aldatu ahal izango duten aldatzerik badute behintzat gorrien dinamika urdinek partida eten nahiko dute orainea Mikel Sarasak pilotariei begiratu eta badoa zen atxeden setera oraintxe abiatu da aulkira Maili Barrokal epailea konturatu bezain pronto eta bada hemendik aurrera lehen eraginkortasuna izan du partida eteteak orain ere halako zerbait beharko luke urdinek berriz partidan sartzeko aukera izan dezaten. Bai, hoi da, ikusi da, urdinek 15 irabazten aizie, ondo jokatzen da konfiantza guztiekin, eta abitu bain 16 eta 12 gorreien alde, eta oandi lan hain berra duke berriz partidun sartu ondo eta behan aldea partida egartzeko. Baina jakin badakigu lan horiek erraz ez dizkietela jarriko Jerak eta Anek eta sake alde izateak aldako pilotaleguetan abantaila gehigarri bat ere ematen du, gainera sakatzaileak dira biak alabiak eta nik uste sakea berreskuratu orduko sarraski ere egin nahiko diela aurkariei orain Jera eurei egiten aritzaien bezala. Bai, orain bukara alde honetan bat pelota honekin miniten nahi zaio Amaiai Jera saketik. Da saketik aurreneko pelota zortan ez pau egiten, bigarrengo pelota zortan miniten nahi da. Eta, bueno, oain gotan kontan aukera du Mailekor moztuta luze jarri du eta Jerak ezin izan du. Lehenago aipatu badunu behar bada lehenago ere gertatuko zen, hor aipatu orduko sartu baitie tanto aurkariei Maili Barrokalek pilota moztearen bitartez lortu dute ala 13garrena Bergararrak eta Arellanoarrak eta antza denez pilota berarekin jarraitzea erabaki dute, hau aurrez
Magik eta Amaiak erabili dutena baino azpiagotik dabil eta lurretik ere bizitasun handiagoa ematen dio horrek pilotari azpiagotik ibiltzeagatik eta behar bada honekin ere eroso senti daitezke Magik eta Amaia. Magik saketik min egiteko aukera izan baitezake pilota honekin. Bai, hori da, nik uste horrekin ate izango dela eta ea hor utekin atatzeien. 13 eta 16 beraz markagailuan, aurreko kuadroetan dago jokoa, aurretik atzera Jera Iturriagak aurrean inorretzegoela kontuan hartuta eta atzeko kuadroetan defentsa lana Magik egin beharko zuela jakinik, atzelaria aurrean utzi eta atzetik aurrelariari lanak ematea beti baita errazago. Atzelariari ematea baino. Atzean jarri eta ederki irakurri ditu hor libre zeuden zuloak eta pilota atzean jartzeak eta ezkerrera bideratzeak saria izan du gorrien mesedetan. Bai, hori da, hor berdan garaien atzatu du ondo. Eta erdiko sakea zen, behar da eraman ahal izango zukeena, baina hau ere nik uste gainera espero zuen baino lehenago etorri zaiola eta horrek joarazi diola jo beharko zukeena, baino postura behartuxeagoan Amaia Arrasbiari eta apurka lehen ere abiatuak ziren 22 tanto boladatxo luzeago baten bidetik eta orain ere apurka tanto bizartu dizkiote aurkariei elkarren segidan jerak eta hanek eta badoaz apurka 22 arte. Bai, pixkanan ez, hor saketik minitena izaio, Amaiak ez da nahi bezala jartzen nahi eta konfiantzak asko diteu. Sake pare bat hiru sartizkizuenen da, ia, tanto pare bat errizkan itituen da berriz martxa hartzeko mundien. Saketik bost hartu dizkiegu, bost tanto egindako zenbatu dizkiegu orain arte Jera Iturriagari eta bere ari da. Magi baino askoz ere etekin handiago ateratzen ez daugarri horri sakeari. Magik ala bi egin ditu, baina aurrealdean amaierako bolada honetan aukerari gabe da behin. Oraintxe etorri zaio aukera eta Zabaletik txokora dejada dotore egin du oso. Tanto guztian zehar gorriena izan da, hainbatean jokoaren dinamika, baina gero pilota zaila jarri diete, Magik eta Amaiak arerioei eta bide hartatik etorri zaie. Haren ostean pilotaka da horren erantzunaren ostean min egiteko aukera izaten jarraitzeko bidea eta dejadarekin tanto lortu du berriz ere Bergararrak 14 eta 18. Bai, baditu jada, batzuk hor Zabaladetik txoko indako dejadak eta hortxe tanto batzukin egin ditut eta hola segitzen berriz partidu istu jartzeko gutzako. Gisa horretan egindako 3 baditu neure zenbaki kontaketaren arabera, orain boleaz ere aurkariak behartu ditu lehen da bizik, gero berriz ere Jerari gainera jokatu nahi izan dio, baina atzerak etorri eta jaso ahal izan du lehengoaren antzera, jarrera behartuan oso, oraingoan atzera, hanek jaso eta gero Zabalean bin egiten ez du asmatu Magik eta Jera hasi da orain jokoa gorrien aldera eramaten. Hanek atzera, Amaiak ere luze erantzun dio pilota horri, hanek alaber luze baino aurrekoan baino labursiago behar bada eta berriz ere orain astindu egin du pilota. Han hemen diguruk, lautik luze Amaia Arrastiak berak ere eta ez du atzean geratu nahi izan hanek, hemen inork ez baitu eman nahi min egiteko aukera garbirik aurkari kontrarioari sartu behar izan dutenetan behartuta sar daitezen, alere kantxaren erdialdetik min egiteko aukera ona etorri zaio Jerari eta bien tartera bideratuta tantoa lortu du 19 eta 14 eta hau garrantzitsua zen bikote urdinarentzat behar bada 3 tantora jartzeak sentsazio aldetik jarraitzeko aukera bestela jarraitzeko aukera eman ziezaiekelako, baina kontua kontu gorriek egin dute eta 19 lortu du.
Bai, bikote urdina ez tanto hontan, Magik erasun oso ondo ibili da ez, baina bikote gorreia ikusi da ze defensa hauken, eta azkeneako opean aldea eroida, eta goain beste tanto bat sakez, hortxe pixka, konfiantza pixka galdu du baita netzako Amaiak saketan da horri etekin atatzen izaio aiera. Eta behar bada halako hainbeste jaso behar izateak eta hainbeste galarazteak ez zeure akatsengatik kontrarioaren mesedeengatik eta eraginkortasunagatik baitzik are gehiago ernegatzen du pilotaria. Bai, hoi da. Ja buruen eragin ez baita gaizkiari Amaia inondik inora. Bera nahiten bakarrik hoxe. Saketan ja burun jartzen zaizu gauza negatibo bat, da, bueno, horretxi aurre inberra izitea, eta, bueno, tanto hau lortzeuen partidu momentu garrantzitsua dalako. Eta nik uste hori ikusita eta horretaz geu bezala konturatuta, Maik aukera duenetan garbiak izan ezarren, sartzeko aukera izaten ez duenetan ere, erasokorrago jokatzeko autua hartuko duela, lagunari laguntzearen lehen ere kantxaren erdialdetik bien tartera bideratu duen hartan ahalegindu da halako zerbait egiten, eta orain ere hala ari da. Lagunari motxila zamatua zertxo bait arindu asmotan. Erakatzera, luze, berriz ere den Jota edo Lauren artean ernegatuen egon daitekeen pilotaria behartuta, atzera bideratuta oraingoan Maili atera du bere tokitik, baina azkar asko etorri da aurreraka. Aurrean tokia libre izan ez ezan jokaldia egiteko aurrelari Leitzarrak. Hanek jo du eta berriz ere Maili bere tokitik aterarazi. Altuera eman eta jera jokozkan utzi du. Zabaleran hemendi buruketzen txarra, baina gorago behartzuen eraginkortasunik izango bazuen behintzat. Bai, ikusi aukera ez, zabal hortan eutxun izteola eta holagotan guzta ezaioan hor dejadatxuk eta botatzea, eta bueno, lehen bat eharratatzea joan bezala hau behera juntzaio. Hau izan da neure kontuen arabera galdu duen lehen da biziko pilota, lehre 6 tanto zaurretik ziren, orain tantoa galduta bostekoa da gorrien aldeko tanto kopuruaren tartea. Barka ditezke alakoak, aurretik abantaia handixiagoarekin baldin badira pilotariak. Bai, beti ere erraxo da, ondoiekin zuzenin, baina... Eta alakoetan ausartzega eta ausartago jokatze ere beti izan ohi da errazago. Bai, beti. Eta normalin aurretik joazten nahi gogoetatzen zizka olago gauzak, baina, bueno, guen urdinek saketik hasita aprobetxa horrak bere. Baina txapa, ez tabil urdinen laguntzaile izaten ari, ez da asko laguntzen ari. Txapa Mailiri eta Amaieri, lehen ere alakoxe pilota bat, joan zaio txapara edo txapapera Mailiri, kantxaren erditik indarrandian moztu du, eta ez zuen aukera txarra orduan ere. Eta kasu honetan lehen gertatu zaionaren antzeko zerbait gertatu zaio Mailiri. Txapara joan baitzaio, bere azkenengo kolpak eta bere azkenengo pilotaka da, eta txaloek iragartzen digutenez, azkenengo sake ateratzera etorri da Jera Iturriaga Leitzarra, aurreko guztien edo gehienen antzera hau ere gaizto atera du, baina Amaiak jasotzeko ez du aparteko arazorik izan, eta orain atzelarien arteko piloteoak zer ematen duen ikusiko dugu, luze han hemendi buruk, eta baita Amaiak ere, jera sartuko da Lauter ingurutik aneri laguntzearen kantxaren erdialdera bizti eta indartxu Mailek jaso. Jera sartuko da berriz ere kantxaren erdialdera, arrastiak luze, jera torratzeraka berriz ere Uartearrari pilota txar bat laguntzearen eta lana arintzearen. Ies egindakoa kantxaren erdira Hanek, barrokalek moztu, gainera etorri zaio Haneri, baina arazorik gabe eraman du, berriz ere txokoan barrena laburrago orain, atzean zen Hane, eta iristeko denborarik ez dio eman, hor berandu erreakzionatu du Haneren mozketara, eta abiatzen hasi denerako lehen botea ia egina zuen pilotak, hor jerak sartuko zela, jerak sartzeko bazuela irudituko zitzaion behar bada Haneri, eta horren itxaropenean geratuko zen atzean, eta abiatzen hasia etzela ikusi duenean etorri da aurrera, baina ordurako berandu xamartzen, Oiana.
Bai, hoi da. Azkenin bikotiek alkarri eitzen da ondo hartze importantzi zite eta olakotan izite momentu klabiek. Maigiren beste sake bat, hau ere gaizto doa, eta azkenean makurtuta nola edo ala bostetetik ezkerrez egin ditu jasotzeko egin alaek, baina ez du lortzerik izan pilota kada hori berriz ere frontisean paratzean Mendiburuk, eta 17-21, zuloa zabala da eta oraindik ere tanto kopuru handia beharko lukete Maigik eta Amaiak bigarren puntua eskuratzeko, baina ez dago hemen ezer erabakita. Ez hoi da, esatean, buker arte borroka berra dago, eta gaina olako txapelketa luzi izin da, tanto bakoitzak importantzi jauki lezake ez. Eta beste sake bat, oraingoan laburrago, baina emaitza berberarekin. Hau ere tanto bihurtuta. Hoi da, eta sakez baldin handi gusto hartzi. Bai, alakoak ere gozo gizaten dira harrera kontuetan ere. Eta nik uste behar bada orain sopuertan Gerari eta Anneri gertatu zitzaiena burura ere etorriko zitzaiela behar bada, hor atzetik joan da Ainoak eta biek ia bat egin zenuten markagailuan haiekin eta ia harrapatu ere bai, nahiz eta azkenean 22garrena zeuek egin azkenean harrapatu eta pasa ere egin zen dituzten, eta behar bada orduko mamuak etorriko zitzaizkien, gainera. Ba, izitea, ez horra aurretiken bentajak intzuzenen errexo izitea, baina bukaeran pare bat tanto arrimatzeenen mamutxu azaltzei eta, bueno, azken nerbiluke bai, tentsilua, eta, bueno, urdinek beha lana aiten seitu berdu eta eta orain hemen lauretan lotxagaben eta erritmoa aldatzen eta aurkariei aldarazten Maigi ari da, ark moztutako pilota batek bideratu dio gero pilota samurragoa Amaiari, beti zabal aldera doazenak ez dira, eramateko errazenak kontrakantxara etorri da, gera saiatu da eramaten, baina ez du lortu, eta beste tanto bat, bikote urdinaren zat, 21 dira hiltzatuta, eta aurrerako 22garrenerako biderik egin ezinik Gera eta Ane, eta apurka pixkanaka hurbiltzen ari zaizkie Maigi eta Amaia, eta diferentzia normala den bezala gero eta laburragoa da, gero eta txikiagoa da. Ba, joan diken momentu hauetan asko izitea, tanto bat ten faltan, baino irun faltan dare peiek eta segi berra, bukaer arte. Eta hemen lehen esan badugu ez erretzela erabakita, orain kontuak are borrokatuago eta are estuago daudela, ez da egoera erabakirik ere. Ez da egoera erabakirik inondik inora, lanean jarraitzea beste aukerarik ez baitzaio geratzen, bikote bietako bide bakoitzari. Maigiari da berriz ere hemen aurkariei gustuko musika dantzarazten, atzera lenda bizi, laburrantzean bien tartera jotakoa gero, eta Amaiak berriz ere zabalaldera, hau errazago eta hainbeste behartu gabe jaso ahal izan du Gerak, berriz ere bien tartera jota gaiztoa Amaiak, eta orain baita Maigik ere ezkerpareta aprobetxatuta. Hau ere gaizto doa, baina ezkerrez ondo jaso du Amaiak, beste pilota gaizto bat, Gerak ere agindu nahiko baitu hemendik aurrera. Oraingoan jaitsi, ezkerrez jaso, eta pilotari altuera eman da Gerak sartzeko aukera izan zezakeen hartan aukera kendu dio Maigik Gerari. Atzelariak berriz ere elkar hautsi guran. Gera sartuko da orain, moztu. Amaiak jaso ezkerrez, berriz ere berarentzat aukera, ez du tantoa bukatu nahi izan, ez arriskatzearren hain segur. Zabalaldetik, zabalaldera bizi eta indarrean Anek, bizi baita txokoaldera, baina Maigik ere, Anek jaso, berriz ere txokoan barren amin egin nahi. Bergararrak, uartearrak atzera gerria sarturik, eta Amaiak ere ondo baino beto erantzun dio, atzeraka etorri da Gera, jaso eta berriz ere aurreraka. Maigik aukera garbirik ez izan aurreko kuadroetan. Berriz ere bien tartera, Amaiak eskatu eta bildu eta zertxo bait gaiztotu ere bai.
Hanek ez, Maik jaitsi eta orain da Hanek jaso. Amaiak atzera luze hemen emozioa da nagusi eta ez dakigu zer gertatu behar duen. Dakikun bakarraztera da, tanto gogorra izaten ari dela oso eta hemen inor gezuela baino arrisku handiagorik, garesti ordaintzekorik hartu nahi, ies egindako pilota jaso. Hanek gero gantxoz zabalaldera ireki du Gerak, baina ederki bildu dio kontrakantxan oinak zeuzkala pilota Magi Barrokalek, oraingoan berriz ere berak agintzeko aukera izan du, baina ez du baliatu. Eta Amaiak gero oso zaila jarri dio Haneri, uarte harrak ekarri egin du, nola nahi ere. Maik atzera, Hanek jaso eta aukera garbi Amairentzat, zabalera, jokaldi hona da eraman egin du Jera Iturriagak, berriz ere atzera gerria sartuta, indar handian, gurpil handiarekin Barrokale gaire zeraman egin du. Hane Mendiburuk eta bigarren hau ere gainean izateko intentzioarekin joa izango zuen Hanek, baina gainean izateko indar apur baten faltan geratu da 20 eta 21 eta zer gertatu behar du hemen Oiana. Ez dakigu, inork ez daki, baina hemen tentsioa nik uste aurretik doan bikoteak izango duela, atzetik doanak baino handiagoa. Bai, hori da. Askotan lehen esan deu, bentaja hondilekin dejada horiek eta errexo botatzen gila da arrezkeo ez etorri den tanto hauek urdunenak izin die. Eta bueno, ikustea partidu hondik hor bero-bero daula eta sakeak garrantzitsua izango dela hauen momentuetan. Sake gaiztoa jarri du Maiek eta erantzunik gabe geratu da, 20 banakoa beti da emozio handiagoko pilota zale neutralaren ikuspuntutik eta azken tantoak erabakiko du afera, azken tantoak banatuko du gaurko Irurtzungo bigarren partida honetako puntu baliotsua, ez da hemen txapelketa, ez da baliagarritasuna txapelketaren egoeragatik esana izan, beste zerbaitengatik baizik, gero oraindik ere beste 2 hilabete pasatxo badira txapelketa martxoan Labriten bukatuko den arte, baina hasieratik puntuak pilatzeak lehen esan bezala garrantzia du, gero behar bada bukaera aldera horien beharra izan baitezake bikoteetakoren batek. Bai, puntuna eta tanto bagoitzen esan du bezala ez, eta urdinek ez du etxi, lan ez eitu du, bukaera gaina bikote bezala lan aitea hautatu du, bilek haidia lan asko iten, Amaiare oso seguru da, eta bana, eta azken honek zematen. Beran argi geratu zitzaigun bikote ona osatzen dutela Maik eta Amaiak eta elkarrongi har dezaketela ere bai, eta gaur berresten ari dira beran erakutsitako maila eta behar bada garaipena ere lor lezakete 22garrena eginez gero beinipein Maik eta Amaiak, baina 22garrena eurek bezain gertu dute Jerak eta Hanek ere. Konta dezagun tantoa garrantzitsua izango da eta alde batera edo bestera joan. Amaia sartu da ezkerrez eta oso behartuta, baina jaso. Jerak bien tartera moztu, Amaia bertan da, baina berriz ere jarrera oso behartuan sartu behar izan du aldez edo moldez. Maik moztu eta indarra eman gainera, Hanek ederki atera du, nola nahi ere hankageldirik luze pilota astintzeko iritsi da frontisera, Amaiaren pilotaka da. Bien tartera luze jarri du Iturriagak, arrastiak eutxi. Eta gero luzatu eta Maili bedetokitik aterarazi du. Hanek jotako pilotaka da horrek, oraingoan berak zabaleratu bai, baina barruan izan da azkenerako. Kanpoan ikusi dut, baina ez barruan izan da epailearen arabera, hau ere barruan izan da, aurreko baino garbiago. Jokaldia zabalaldetik Mailik, oraingoan ere berak dantzarazi ahal izan dio bigote aurkariari bere gustuko musika, arrastiak atzera. Jerak ekarri eta atzean jarri, eutxi eta Amaiak zabaleratu. Jerak hien tartera bildu, Maik eraman eta gaizto jarri eta gaiztotzearen poderioz 22garrena ere egin dute, atzetik joan dira partidaren zatirik handienean, bilakaerari begiratu bat ematea besterik ez dugu, horretaz jabetzeko
15 eta 21 izan dira aurretik, 21 eta 15 zirenean gorriena zen aldeko bolada eta 15etik 22rainokoak ibilian atzetik joan eta gero guztiak egin dituzte bata besteari lotuta amaiak eta bide horretatik lortu dute tantoa azkeneko 22garrena eta tantoak berak eman dien puntua bera ere bai eta garaipen garrantzitsua oso asko sufritu da, baina nik uste pozik izango direla, Maili eta Amaia. Bai, hori da, puntu garrantzitsua danak izango dira, baina hau gustu hartuko zuena izangoa, enbeste lan inda olako aldekin atzetik izin da, aurretik. Garaipenak inbukotziak, esan deuna, haseran oso ondo hasi dira bikote urdine, berak dominatzen da, bueno, geho gorreiek partidu hobeto sartuta bentajatxua eta du, eta bueno, bukeran urdinek etxigabe behar lanai seitu eta ez gorreiek behar induelako behar lanan poderi joz, eta bueno, bukaerako bisake horiek importantek izin die, eta bueno, azkenin inoketzun galdu nahi, eta lanin seitu du, baina urdinen aldea eroi da eta gustu asko hartuko zuen. Atxeden setean dira lau pilotariak, nik uste atxeden hartzea eskartuko dutela geure galderei erantzun aurretik eta horretarako estatistika azkar bada ere errepasa ditzagun, haiek ere arnasari buelta emateko denbora tarte luzeagoa izan dezaten jerak hainbat tanto egin ditu, 13 orotara, sakez 6, bien tartera jota 4 eta bana moztuta, dejadaz eta atzera jota, galdutako bakarrarekin, saketiko falta egin duen arekin amaitu du partida, galdutako bat izan duanez eta dejadaz ere bat egin du, dejadari etekin aterata, Maiek ere tanto sorta ederra lortu du, jerak adinakoa, hain zuzen ere moztuta eta sakez launa egitea lortu baitu eta dejadaz 3 eta atzera jota beste 2 ere lortu baititu orotara, 4 pilota izan ditu galdutako eta Amaiak 3 egin ditu, 2 atzean eta beste bat mozketaren bitartez eskuratua eta galdutako bakarra izan du, erdiko pilota bat zeina eraman gabe utzi baitu. Partida luzea izan da, ikusiko zen duten, baina nik uste iraupena aipatzea ere beharrezkoa dela, ordu beterako 11 segundoren faltan geratu da, 59 minutu eta 59 segundoko iraupena izan du orotara eta azkenerako garaipena bikote urdinak lortu du, Barroka Larrastia bikoteak, doi 22 eta 21, Jera Iturriagari eta Ane Mendibururi irabazi eta gero, garaipen sufritu izan da, baina balio handia izan duena inolako zalantza izpirik gabe, eta hau esan da apurka hurbilduko naiz, elkarrizketasetera pilotariek zer dioten entzun beharra dugu eta. Hemen ditugu irabazleak, Maili Amaia, garaipen sufritua izan da, baina balio handikoa, atzetik joan zarete eta azkenean izan zarete markagailuari buelta emateko gauza. Bai, nik uste dut hasieratik oso partio gogorra izan dela, basekigun irabazteko asko jokatu azala bikoten irabazteko, azkenean Jera aurrian gehien aramaten dago eta ane atzean defensa ikaragarri dauka. Baina, bueno, nik ezagat Amaia bukara arte segidua ginola, eman, tantoa landuz eta sufrituta beste punto batekin etxea goiaz. Pilotaleku azkarra da eta saketik min egiteak ere garrantzia izan du sake bueltan aukerak baliatzeko eta sake bueltatik izan ezpada ere saketik bertatik tantoa lortzeko ere aukera izan duzuelako. Bai, basekigun frontoi bizia zala eta nik uste dut basekigula pelota biziakin saketik aprobetxabia ginola. Eta nik uste saketik gaur bastante ondo aritu naizela, tanto batzuk indotela, baina gero bai meritu handixa Maiai atzian, ze kristonetako partia egin dago anei eusten, eta bueno, oso gustora. Etzen izkion aukera garbiak utzi nahi Jerari Maili eta ahal izan dutunean jokoa nasten saiatu zara, Jera deseroso sentiarazte din. Bai, basekigun Jerak atzian kriston peligro handixa daukala, ze dozer gauza ditzeko asmoa dauka eta baseki un partida gaur atzean zeukagola, baina aurrian eukanian be saiatu nez tantoa bukatzen
eta oso gustura egindako partidakin. Eta Amaia, zeuri dagokizunez zaneri eustea ez da lan erraza, baina bikain egin duzu, eman egin diozu eta askotan bizkarra erakutsi ere, bai berari? Bai, aurkari oso gogorrak genituen, eta hanek oso ongi eusten diotzean, eta ni eusten saiatu naiz, eta tantua eskuratzeko, Amaik oso ondo ibili da aurrean, eta puntu bat. Bigarrena lortu duzu, hau izan da bigarren puntu bat zuentzat, hasiera bikaina eman diozu txapelketari? Bai, oso garrantzitsua da hastea puntuekin, ze konfiantza ematen dizu hurrengo partiduei begira, eta ikusi beharko nola jarraitzen dugun. Gaua besterik ez duzu izango berreskuratzeko, indarra berreskuratzeko, gorputzari buelta emateko, partida gogorra izan da, baina nola bukatu duzue, Eusko aldetik eta eskuetatik? Ni eskua justu, ezkerra azkenean pixkat min nuen, eta gainera bihar beste jardunaldi bat dugu, eta ikusi beharko ea gauan nola rekuperatzen garen. Ea bada, buelta eman diezta jokazuen gorputzari, eskarrik asko neskak eta bihar arte. Zuri. Hau esek bi irabazleen hitzak, hemendik aurrera partida sail bat etorriko da, aurretik asteburu guztietan jokatuko dute, eta batzuetan hori ere tokatzen da bihar jokatu beharko dute, Amaik eta Amaiak besterik gabe. Eta hemen datoz atxeden elkarrizketa setera geraetan ere garaipena atzpuntekin ukitu duzue, alde handia izan duzue, 25 baizineten aurretik, baina atzetik etorri zaizkizue, berdindu ere bai eta azkenean garaipena lortzerik ezane. Hori ez, hasieran kostatu zaigu sartzera hor partidora, alere gero jerak sakez pare bat intu eta hortik aurrera berriz ere partidoan sartu eta aurrera ere egitea lortu dugu, baina azkeneko hortan pena bestean alde erori delako. Partidaren hasieran nik uste lauroi kostatu zaizuela pilota lekura egokitzea, baina behin egokituta nik uste konturatu zaretela aurrelariei ezin zitzaiela aukera garbirik utzi. Hori ez, kostatu zaigu lauroi, ez dakit frontonangatik edo pilotangatik, eta konturatu gara hor atzera eman barra genuela, saiatu gara hor mina egiten, eta tanto baten gadik. Lehia bizia izan duzu batzean, Amaiak eta biek, bizkarra askotan erakutsi baitiozu elkarri. Bai, nik uste ez Amaia igual pixkoto bibili dela, ezkerta eskuinakin, ni alde horretatik pena pixko batekin, baina hurrengora begiraia prestatzeka. Eta partidaren hasieran jera behar bada zuen izan da gehiago partidaren eta jokoaren ekimena eta bukaera aldera esnatu direnean eta joko bolada hobean murgildu direnean eurek izan dute aukera min egiteko eta zutzi zaituzte behar bada jokoz kanpo. Ez dakit ez, nik kantxan oso sentsazio txarrak nituen gaur beldurka ez, hankak ezin jarri zibili naiz, ez nintzen pelotara ongi jartzen, eta nik asko sufritut gaurkoan ez, egia da tarte bat hor bentaja atea dula saketik minin da, baina gero takadaka ez, ikusten zen sakeazunak mina hundi egiten zula, hemenatzen pilotak pisua hundi hartzen zulako, eta nik uste takadaka joan dela. Mamuak ere etorri atzaizkizue, sopuertan gertatu zitzaizuena gertatzekizuek elako? Ez, hori baino gehiago ezin jarri zibili naizela, sake bate falta indot eta bote txar batengatik eta ordutik pixkoat beldurrez ez, hankak, botea, pixkoat burulan horrekin ere buru kontra pixkoat haitu naiz eta gaur sentsazioak ez bate honak izan. Jarraitu beharra dago, puntua gaurkoan eskuratzerik ez duzu izan, baina aukera gehiago badituzu, txapelketa luzea baita? Bai, ez, azkaren pena emate izo ez, horrein berte ikusita eta nik uste puntue hor ikustezunen horla galtzak mine ematen dula, baina galdu ditun biek 21 galdu ditu, orduan galtzen ditunak alabadi eta puntu gehiago lortzen baitu ez da seinale txarra izanen. Denbora tarte luzeagoa duzue gainera aurkariek baino eskuak errekuperatzeko, eskuak eta gorputza errekuperatzeko? Bai, da ez, eskuk gorputza eta entrenamendu hon batzukin da, hurrengoan suerte hobexegoak inda hobeki jokatuta puntue lortzeun. Ea bada puntua hurrengoan zeinen aldera doan, eskarrik asko neskak eta altxaburua. Zuri. Irribarretxu etorri zaizkigu geure galderei erantzutera jera eta ane eta batzuetan hori ere sentsazio honen emaile izaten da, oianak galdu dute, baina Irribarrearekin bukatu dute partida, estutu dituzte asko, estutu gainera aurkariak, garaipena gertu izan dute oso, eta maila ona eman dute, nik uste jerak esan du, sentsazio txarrak izan dituela, gozatu ezin da ibili dela, baina alere maila polita eman dute. Bai, hoi da, aseratik ikustetzen ez, partidun aseran nahiko hotz hasi diela eta gehora etze dela komodo frontoien, da iti zituen kinu batik bai, baina lanen segitu du eta bat arte ailau die, eta nahiz eta gaur garaipena gixin,
ondo jokautako seinale izango abentzet. Eta oso jaialdi polita ikusi dugu, nola lehen partida ala bigarrena oso borrokatu izan direlako eta emozio handikoak, biak ala biak. Bai, hoi da, bentaja bigarrengo honek gehiago eukidu bukaeran, baina aurreneko hau basera-seratik oso bizile eta politia eukideu eta bukaera arte mantendu du, eta aurreneko partidun bukau da bezala buelta eman da irabazi duelak, bigarrengunea ala gertatu da, eta bueno, atsegin garri guretzako. Eta Andre Aldaregiak aipatu zidan, lehengo astean mikrofonoz kanpo hemendik aurrerakoak ez, partida biko asteburuetatik aurrerakoak, frenetikoak eta garrantzitsuak izango zirela, hemendik aurrera beste liga batean sartuko da txapelketa, 2 partida astebururo, 3 partidakoren bat ere bada, okerrez fanago, eta hemendik aurrera ahalak ez ezik, indarrak ere eta errekuperazioak ere zer esan izan dezakete, eta horren adibide, biharko jaialdia jartzea besterik ez dago, bihar Maik eta Amaiak jokatu beharko dutelako eta oso denbora tarte laburra izango dutelako errekuperatzeko, kontuen hartuta gaurkoa zeinen gogorra izan den. Bai, hoi da, gaur oengo hontan Maik eta Amaia itoko gozaien bezala, datorrenetan gainentzeko dire itoko gozizkiu, baina bueno, hauek gazti di eta rekuperazio hona izango bilarrako. Berdina da egoera berbera da guztientzat, hemen bikote bati gaur tokatzen bazaio edo aste honetan tokatuko bazaio, besteak ere egoera berberean izango dira datozen asteetan beraz alde horretatik. Ini horrezta aldekoago izango, egoera parekatuko baita uneren batean guztientzat. Bihar esan bezala Azpeitian izango gara, igandeetako ohiko ordutegian izango da jaialdia, eguerdiko ordutegian alegia goizeko 11:30 aurrera izango baikara bertan, Azpeitiko Izarraitz pilotalekuan, eta bertan 2 partidako jaialdia ikusiko dugu. Biak ere lehen mailako txapelketakoak izango dira, batetik lehen da bizikoan Leire Oskozek eta Naroa Agirrek Eneritzarrietaren eta Leire Galeanoren aurka jokatuko dute, eta bigarrenean berriz gaurko irabazleak Maili Barrokal eta Amaia Arrastia izango ditugu, Aino Arruizta Infanteren eta Oian Orbegozoren aurka. Oian hemen zaitu dela aprobetxatuta, partida gogorra bihar, gaurkoan aurkariek zer egin duten ikusita, lanak emango bizkizu eta bihar ere. Bai, ikustea, nolako bikote osatzen nahi dien, aurreneko partiduen ikusi izan, eta gaur ikusi da gaur berriz ze buelta mandilen partidu eta bilarko ondo inberko du lana oso hauei aurreteko. Lan ona egin beharko dute guztiek, eta ea bada biharkoak nolako partidak izaten diren. 11:30 esan bezala biharko hitzordua Azpeitian, Azpeitiko Izarraitz pilotaleku dotorean, eta badakizue, bertatik bertara jarrai dezakezuela, edo bestela bigarren aukera hau Ados Pilotaren YouTubeko kanaletik jarraitzeko bigarren aukera hau ere baduzuela eskuragarri, bateko eta besteko gu 11:30 inguruan zuzenean han izango gaituzue prest, jaialdiak ematen duena kontatzeko asmoz. Besterik ez, bihar izango dugu berriz pilotazaleok plazarroa duzue, elkarren berri, arratsaldeon Irurtzundik. Arratsaldeon.